Txikixetan, emoten dan arazo edo erronka bati buruz berba ingo, bale? Erronka demografikoa buruz, bat ez be. Elgeta herri txiki bat da, eta hemen badakuz gure arazo demografikoak, hortaz gain ez da Elgetan bakarrik gertatzen, baizik eta Debagoienako beste herri txikixetan, eta onditan be, beste bat joera agertzen diaz, horren inguruko datu batzu behar esaldukoz. Eta guazen horren inguruko hausnarketa bat itxera. Vale? Ni urte horren etxean nahi, Elgetako alkatia, ez dakit aurkezpen nahiako zen, baina, aurkezten naiz. Vale? Nik hasiera baten Elgetako datu batzuk emongo ditut, eta gero gurekin izango dira Garikoiz, Landa Garapenetik, Aritz, Debagoiena 30-tik, Imanol, Gislan Bersatik, Debagoienako herrixen datuak emongo eskunak, eta Zurine, bebai, Zabalduz kooperatibatik etorriko gana, erronka demografikoen aurrean, eskuartze komunitarioa, ez? Hori, hainbeste behar somatzen den hortaz hitz egingo eskuberak. Elgetan inguruan, esatia dakaten da, Elgeta ez da bakarrik kale zaharren herri bat, ez? Elgeta biztanleak osatutako komunitate bat daka, da komunitate horren etorkizuna bermatzeko erronka batzu aurrin beharra dago, ez da, erronka horietako bat, erronka demografikoa da. Badauzkat datu batzuk, Eustatetik hartutakoak, baina 2024koa diez, botako etxuet orokorrian, bezain sartuko asko. Elgetako kasuan, biztanlerian kasuan, baginan 2019an 1120 piku, eta 2023an 1109 pertsona. Oin, 1110 piku, horako zerbait, baina egartzen dena da, mantentze edo jeitxira pixkat nabarmentzen dela biztanleria. Norbe bako arazo bat, jendia kanpora juten dela bizitzera, ez dia etortzen berri asko bez, eta hor bauko Elgeta bezala erronka bat, eta biztanleria mantentzeko horrexan bertan, ez? Beste datu daiko bat, izango litzateke jaiotza eta eriotza tasan, ez? Pixkat horbe somatzen da Elgetako herrixan, zahartzarua geroz da anpixioa dagoela. Vale? Jende gutxiago jaiotzen da, eta jende asko hiltzen da. Orduan, geroz da zarka izango dagoz, ez dago gazte ikatzetik etortzen diazenak, da horre biztanleri izan afektatzen dago. Da hori erronka bat da, Elgetarren dako, nola erakarri jendia, nola gaztiak pixkat bertan gelditzeko erakarri Elgeta bat, eraik dako, orduan badakauz erronka desente. Baina erronka hau ez da bakarrik Elgetakoa, ipatu den moduan. Erronka hau, nik txango nuke behintzat, munduan zehar, baitxabe Euskal Herrixan, eta nola ez, Debagoienan. Horako erronka bati aurritzeko ezingaz etzitu, ezingaz ikildu kontrakoa ez. Aurren bitzau, ilusinoz, eta proiektu berrizekin. Eta proiektu horrek edo erronka honei aurritzeko dauzen moduen inguruan berroitzeko, gaurko hitzaldixea antolatu dugu. Esan bezala, oin Garikoitz, Landa Garapenetik datu batzuk emongo eskuz, así que, eskerrik asko Garikoitz, zuria daitza. Eskerrik asko. Gaurko saio honetarako alkatearen hitzaurre ostean antolatzaileek gonbidapena bidaldi ziguten Landa Garapen elkarteari. Testu inguru honen aurrean zein zen landa eremuko ikuspuntua. Eta horren arira saiatuko naiz labur, lau zertzela adierazten, erronka demografikoa oinarri hartuta, baina gai desberdinak ikutuaz uste degulako gai horien guztien arteko lanketa dela burutu beharrekoa. Gure iritziz, eta hemen txuletak arretet, orduan, irakurzu egingo azkar batean. Gure iritziz, lurralde orekatzeko adostasun soziopolitiko berriak eraiki behar dira, eta horretarako borondate garbia behar da. Eta adostasuna zergatik? Inguru urbano eta landagunen arteko desoreka areagotzen doa etengabe. Eta gaur, bi errealitate horiek oso urruti egoteaz gain, maiz gainera elkarri bizkar ematen diote.
Dikotomia horrez haratago, esan beharra dago, herri txikiak, eta gaur horietako batean gaude, badutela zer esana, lehen mailako aktore baitira. Hemen gauden guztiok jakitun garen gizan, landa eremuetako aukera ekonomiko urrien ondoan, jarduera ekonomiko garatuenak edo zerbitzuetako enplegu gehienak eremu hiritarretan kokatu ohi dira. Tesitura honek ezin dugu ahaztu eragin berezia gazteengan eta adineko jendearengan daukala. Aurrean dugun errealitate honi esker, zoritxarrez, gaur bi abiaduratako Euskal Herria dugu aurrean. Landa eremuak biztanleak galdu ditu azken hamarkadetan. Halere, esan beharra dago, egoera ilun honen aurrean argi izpi soil batzuk ere badaudela. Gizartean somatzen ari gara badagoela landatartzeko joera bat. Hauetako batzuk landa eremuko jatorrikoak badira ere, gehienak edo atzerritarrak edo gune urbanoetatik alde egin nahian beste bizitza estilo bat bilatu asmoz landa eremura etortzen zaizkigunak. Eta hauekin ere kontatu beharra daukagu. Dudarik gabe, irtenbidearen parte eraginkor izan daitezkelako. Behin irakurtzen duen udalerri batek iraun dezan herritarrari 3 oinarri eskaini behar dizkiola. Zerbitzuak, bitarteko materialak, ulerberi enplegua eta errenta, eta sozializaziorako aukerak. Era bat egiten dugu baieztapen honekin. Dudarik ez dago, eta landa garapen elkarte baten ikuspuntutik are garbiago, gai honekiko debagoieneko landa eremuaren egun oso zaurgarria den honetan, erronka berriei eman behar zaiela bide. Ekintza eta egitasmoak martxan jarri eta kolektibotasuna berreskuratu. Eta hori nola? Landa eremu bizi baten alde lanean, lotarako lekua izatetik haratago izana eta bizia bera izango dituena. Landa eremuan familiak errotzeko proiektuak jarri behar ditugu martxan. Zaintza arloa zentralismo ora eramanaz. Baiaran errotuak izango diren eta herri partaidetzatik eraikitako proiektu eta egitasmoak hausnartu, diseinatu eta martxan jarri behar ditugu. Eta honetan, debagoiena ez dago lanean diardu. Honek guztiak, eta amaitzeko, gauzagarri izateko bide horri edo iparrorratzak 3 ezinbesteko zutabe osagarri beharko lituzke izan, gure ustez. Hasteko, eskala ideologikoan, landa eta hiria batera ulertu. Oraindik gaur, gizarteak egitez duena. Euskal Herri osoaren eskalan, lurralde oreka erdiesteko neurriak hartu. Lurralde desokorekatik urrunduaz. Eta eskualde eskalan, guri tokatzen zaigunean, tokiko garapen endogenoa indartzeko proiektuak lantzea. Besterik gabe? Kaixo, zalden, eta nire aldetik ere eskerrak, hona etorrezatelako atxalde honetan. Atzean ikusten duzu, iraunkortasunari amaika begira da. Hori da, garko saioa eta horrengo 2 asteetan izango ditugu beste 2 saioen aterkia, nola bat esateko. Iraunkortasunari amaika begira da, iaz martxan jarri gendun bideoa da, azkenean D2030-aren helburua badalako ezagutza herritarrekin eta eragileekin partekatzea. Lehengo urtean egun oso egin genuen larrialdi klimatikoa hizketan eta nahiko ondo atea zitzaigun, jende esinde etorri zen eta emaitzak inkestetan eta nahiko emaitza onak atea zituen eta esan, aurten ere aurrera egingo dugu. Aurtengoak 2 adarri izango ditu, bat datorren hastian Arantzasun 28 asteazkena, goizeko 9:00 hor goien azaltzen den adostu hitzaren inguruan hizketan eta saio izango da, ze iruditzen zaigu edozein dala etorkizuna adostu beharreko zerbait izango dela, hau ezin du herritarraren edo gizartearen ehuneko 5 bakarrik beraldetik garatu, adostu egin beharko dugu zein dan gure etorkizuneko gizartea. Orduan, horretaz arituko gea eta Arantzasun egingo da bestea izango da eskualdeko deliberazio prozesua aurkeztu. 2 urte damazkin honetan lanian, ikusteko, nola egin dezakigu zerbait berria transizio energetikoaren etorkizuna adosteko gure gizartea. Hori izango litzateke adarretako bat, eta bigarren adarrak
lehenbiziko saioa gaur hemen Elgetan izango du, esan bezala erronka demografikoa zarituko gea, eta bigarren saioa hemendik 15 egunea Aramaion izango da, ekainak 4 atzaldeko 5etan, gonbidatuta zaudete ere bertara, Arantzazura ere, baina apuntatu egin behar da, beraz, une bain basea bisatu, eta pasako izugu nun apuntatzen den helbidea. Eta Aramaioko izango da, hau transizio demografikoa dan bezala, Aramaioko izango da transizio sozioekonomikoa barkatu. Azkenean, herri txikietan, landa eremuetako herri txikietan bizitza proiektuak aurrera ateratzeko horren inguruan arituko gara. Bai? Eta beste gabe, Imanol, txapagarritaekoan, lortze bazu, zure da ditza. Eta pingo goiti. Ongi, eskerrik asko gonbidatzeagatik eta azalpena 25 minutuan sartzeko zera dugunez, mandatua dugunez, ahaleginduko naiz hori egiten, eta beraz, ezpada kronometroaren jarriko du, bestela aztingo zait, erabat. Ja, non zauden... Ongi, beraz, aurrera, ni Imanol Esnaola naiz, Gislan kooperatibatik nator, kooperatiba txiki bat egea, 6 lagun, eta gu batez ere datuekin lan egiten dugu, lehenagoko beste proiektu batzutan ere, gaindegia eta alakoetan ere behar bada ikusi nauzue zuetako batzuk, eta gu biltze gana da, nolabait ere datuak aztertzen, datuak antolatzen, eta nolabait ere datuen inguruan informazioa ateratzen. Azken aldian, ibili izan gara gero ikusiko dugun bezala bakardade kontuekin, ibili izan gara etxebizitza hutsaren detekzioarekin, etxebizitza presioa dagoen herrietan justifikatzen eta esplikatzen presio hori nondi datorren eta nola datorren, olako gauzetan, eta horren barruan guretzat sartzen dira demografia kontuak ere, eta demografia mailako hainbat lan egin ditugu, azken aldian Abadiñon eta Lekition ibili gara, esate bateako, olako kontuak aztertzen. Hori esan da, pixkat, honek kasu egiten dian. Atzera. Bale, ongi, ibilbide txiki bat egingo dugu, esan bezala, eta ibilbide horretan, egingo dut pixkat nolabaiteko zera bat, ezta? Errepaso moduko bat, atzera begira hasiko naiz, aurrera begira jartzeko. Eta, lehenengo kontua, demografiaz hitz egingo dugu gaur egungo garaiaz, baina kontuan hartu behar dugu, orain daukaguna laster asko aldatuko dela. Eta azkar aldatuko dela gainera, ezta? Eta nolabait ere, orain esaten baldin badugu, zahartzen ari direla herriak eta hau eta beste, laster zahartzea are eta handiago izango da, gutxi gora bera, herri kaleko herrietan, esan ezagun, 10 herritarretik 3 izango dira 35 urtetik gorakoak, baina herri txikietan 3 izan beharrean izango dira 4, 5 edo 6. 35 urtetik gorakoak laster, hamarkada baten barruan. Eta, horrekin, hor ikusten duzu jartzen dut, densidade apaleko eremuetan are kritikoago. Densidade eremu apala zergatik esan dut, hitz potoloa ematen du, baina azkenean herri txiki buruz hitz egiten dugu, baina herriak bezala auzoak ere badaude, ezta? Eta herri handietako auzo txikiak ere, segurazki herri txikiak bezain herri ere badira. Orduan, nolabait ere uste ikuspegia aldatu egin behar dugula, ez dela horren beste ikuspegi administratibo bat zein den herria eta zein ez den, baizik eta dela komunidade naturalak, lurraldearen gainean dauden komunidade naturalen existentziaz hitz egin behar dugula, izan herri txikietan edo herri handietan. Debagoienara etortzen bagara, gutxi gora bera hor ikusten duzu, ezta? Antzuola, 2139 biztanle. Barkatu. Aretxaoleta, 7.200, Arrasate 21.900, Bergara 14.700, Elgeta 1.100, Eskoriatza 4.200, Leintz Gatzagan 225,
eta zeran, Oñatin, ez dut ikusten, baina 11.000 uste dut. Vale. Ez? Orduan, nolabait ere, hau da, ez, zuen eskualdeko argazki eta ikusten zen nolako aldeak dauden. Ezer berririk ez dizuet esaten argazki honekin. Baina, zer gertatuko litzateke? Karo, Aramaio falta da, egia da. Karo, bai. Bai. Ez badakizu zer den, hori da, hitzaldia prestatzen jun, Eustatetik deskargatu datuak Debagoiena pon eta datozen bezala, arrazoi duzu. Bueno, edozein kasutan, nik bizkat irudikatu nahi nizuena eta ez dira horren garrantzitsua kasu honetan datua, bezik eta da, ongi, baina zenbat eremu daude densidade txikikoak, jende gutxi bizi direnak zean, ez? Eta hortarako, bueno, hartu dugu entidade kontzeptua, eta begira, esate baterako, Debagoienako entidadeak 2023an, ez, mordo dira. Antzuolak dauzka 7 entidade, Aretxabaletak 10, esan dezagun herri barruko sekzioak, bai? Ez? Aretxabaletak 10, Arrasatek 6, Bergarak 14, Elgetak 1, udalerria bera da, ez, entidade bat, Eskoriatzak 8 entidade, Leiz Gatzagak 1, eta Oñatik 17. Vale, eta begiratzen badugu ondoko taulan, ikusten dugu, zera ez da, 50 baino biztanle gutxiago dauzkaten entidadeak 30 direla. Hau da, Debagoienan, Aramaioren sentitutako ausentzia kontatu gabe, zera ez da, ditugu 50 baino biztanle gutxiago dituzten 30 entidade. 50 eta 100 lagunen artean dituztenak 12 entidade. 100 eta 200 artean 11. 250 eta 500 artean 4 eta 500 baino gehiagoko entidadeak 7. Orduan, honek nolabait ere beste geografia bat, orain mapa ikusiko dugu, beste geografia bat jartzen digu aurrean eta nolabait ere Debagoienaren erronka herri txikiekin, edo nahi baldin baduzue herri txiki auzo eta halakoekin, badu, ezta, bere zera. Debagoienan 63.000 gehi Aramaio, biztanle baldin baditu, nolabait ere 500 biztanletik beherako entidadetan 4.863 persona bizi dira. Alegia, Debagoienako 7% bizi da densidade txikiko eremuetan. Mapara ekarrita, hemen ikusten duzu, ezta? Zenbat eta gorriago, biztanle gutxiago, eta gorriena da 50 biztanletik beherako entidadeak dira. Beraz, lurraldearen, esan dezagun, lurraldearen kontrol efektiboa, herri txikietan, auzo txikietan dago. Hain zuzen ere, horiek direlako, Debagoienako lur azaleraren zatirik handiena zaintzen dutenak, bizi dutenak, eta bar, ezta? Eta elementu hori, seguraski, zuen adostasunari begira, garrantzitsua izango da. Gero hau, ikuspegi historiko batekin lotuko dute. Bueno, jarraituta, nolabait ere, begira, ezta? Entidadeak juten bagara ikusten, zera, osintxu, hemendik ere ez ditut, pantailari begiratuko diot, nolabait ere, ezta, hortxe ditugu, osintxu, gesaltza, Angiozar, Zubilaga, Garagartza, Ubera, hainbat eta hainbat, ezta? Eta baldin bagoaz, hiru grafikotan daude jasota zera guztiak, ezta? Zuen eskualdeko entidade txiki guztiak. Eta beraz, erronka, ez dut esango denik, entidade guztiak, auzo guztiak, hemendik 50 urtera bizirik egotea, gero demografia zitzengo dugulako termino orokorragotan, baina nolabait ere hau bada, nolabait ere zuen abia puntua. Ongi, hau esan da, esaten ari nintzena da, nolabait ere, asko entzun da Espainia bazia. Guk ere konsumitzen ditugunez, Espainiatik datozen komunikabideak, hango kezkak ere iristen zaizkigu. Baina gureak ez du ezer ikustekorik problematika horrekin. Badakizue, Espainia bazia deitzen den hori, Teruel, Abila eta leku horiek direla Europa osoan, eta nahi bauzue ikusi ditzakegu Eurostateko mapak, Europa osoan biztanle gutxien duten lurraldeak dira, baina rekorrekoak, ez da Alaska eta gero Abila.
txantxetan ari nez, baina esan dezagun halako egoerak direla, ezta? Eta horrek ez du zerikusirik Debagoienarekin. Eta nolabait ere, beraz, etorkizunari begiratzen diogunean gogoan hartu behar dugu errealitate hau, komunitate txikien errealitate hau, lotuta dagoela 63.000 biztanle dituen eskualde bat, errenta maila 52.000 euro bueltako errenta maila bat daukana, dela Europan altuenetako bat, Luxemburgo eta alde baten utzita, altuenetako bat, beraz, kontzeptua, herri txikiaren kontzeptua eta lurraldearen kontzeptua ez du zerikusirik beste batzuekin, beste batzuetan aipatzen diren errealitateekin, ezta? Gero utziko dizkizuet, orain ez naiz sartuko, baina begiratzen baduzue, ze gertatu da azkeneko urtetan Debagoiena, Debagoienara marra beltz hori ikusten duzu, ezta? Erdian 0, mende hasieran biztanle jende gehiago zen joaten zena, etortzen zena, baina beraz saldo negatibo bat zegoen mende hasieran. Baina 2008az geroztik gora egin du. Hau da, jende gehiago da Debagoienara bizitzera etorri dena, joan dena baino. Herriz-herri ere ikusi daiteke, ezta? Biztanleri hazkunde Aretxabaletan 20% izan da azkeneko mende hasieratik. Aretxabaletan 20%, Elgetan 14%, Eskoriatzan 8%. Hau guztia gertatu da noski industria dagoelako eskualde honetan. Begiratzen baldin badugu, hemen pixka bat ikusten da, grafikotan, herri bakoitza nola handitu den, zenbat handitu den, adin piramidea begiratzen baldin badugu, zer daukagu? Adin piramidean ikusten dugu, eta hemen konparatzen dugu 2001 eta 2024a, begira, 2001ean, 40 urte eta 14 urte bitartekoak hemen zeuden. 2024an hemen daude. Zer gertatzen da? Hau da, belaunaldi gazteak askoz gutxiago direla helduak baino. Ez dago, errelebo matematikorik ez dago. Hau da, ez dago adineko bat gazte baten ordez. Ikusten duzu. Pixkat hori da, zuen realitatea, hemen ez nahi sartuko datua bana-bana begiratzen, ikusi nahi behituzue, utziko dizkizuet, eta herri-zerri ikusiko duzue, baina badaude datu esanguratsuak, eta esate baterako, Leiz Gatzagan, 75 urtetik orakoak, dagoeneko 25 dira. Arrasaten 26, 75 urtetik gorakoak, beraz, eskualde oso zartua. Begiratzen baldin badugu, ikusten duzue, zahartze tasa. Zahartze tasa nola joan den, mende hasieratik nola joan den igotzen. Herriz-herri begiratzen badugu, Arrasateta da gehien zahartu denetako bat. Zergatik, industriaren eta migrazioaren eraginez, orain dela 50 urte gazteena izan zelako. Orain zaharrena da, Arrasate esate baterako, ezta? Zahartze handieneko bat. Jaiotze tasa, marra beltzak esaten dizue, jaiotze tasa, etengabe, hor egon zen pixka bat, 2000 urte hasierako hazkunde ekonomikoan ta egon zen hor goraldi bat, baina 2012az geroztik goiti bera doa. 2012a goratu krisi ekonomikoa, edo krisi finantzieroa eta gauza horiek, ez? Herriz-herri sartu gabe, eta hemen iristen gara nolabait ere aldaketa ekarri duen fenomeno bat, jakin batera, ezta? Eta zein da fenomeno hori? Migrazioa, atzerritarren tasa, estadutik kanpo jaiotakoen tasa. Eta une honetan Arrasaten 14% da. Bergaran 12%, Debagoienan oro har 12%. Dela pixkat esan dezagun, Hego Euskal Herrian dagoen bataz bestekoa. Nafarroako Arga ibaiaren inguruan, esaten dena, Euskal Herriko baratza, Arga, Ebro inguruan daukaguna, han 25% dira ja estadutik kanpo jaiotako personak, 25%tik gora. Zuenean, erdia. Eta nolabait ere begiratzen baldin badugu, ze gertatu da? 2001 urtean, 0, piko ziren estadutik kanpo jaiotakoak, 2 hamarkada da, ez gehiago, Une honetan begira ze bilakaera izan duen, ezta? Orduan, nolabait ere, badaukagu zahartze fenomeno bat, badaukagu jaiotza indizearen jetxiera fenomeno bat, eta daukagu migrazio fenomeno indartsu bat. Gero eta indartsuago izango dena,
baldin eta eskualde honetako ekonomiak jarraitzen badu, orain arteko indarrarekin, bai? Hau gero lotuko dut herri txikiekin, Eta pixka bat nolabait ere, hemen ikusten duzu pixka nola joan den. Orduan, hori esan da, ezta? Hau da, dituzuela hainbat entidade biztanle gutxikoak, lurraldearen zatirik handiena bilatzen duena, baina daukazuela egitura demografiko zahartu bat, errelebo gutxirekin, migrazio indize altu eta gero eta altuegoekin, gainera errelebo beharrean migrazioa ere beharko da. Horrez esan nahi du, nolabait ere, hemen sartu garela zera jakin batean, Guk lurraldeari buruz daukagun ikuspegia, eta herri txikiei buruz daukagun ikuspegia, nahi baldin mauzue ilustrazioa, gogoratu, 18. mendea, batzuk oso bizkorrak, beste batzuk ez jakinak, noski kaletarrak bizkorrak, baserritarrak ez jakinak, ezta? Hortik ilustraziotik badator, baina Bigarren Mundu Gerra amaitzen denean, eta erabakitzen denean Europa buru altxa behar duela, eta industrian jarri behar dela indarra, noski ondorioetako bat zein da, baserritarrak fabrikara. Eta hor eraikitzen da, kalea eta baserriaren arteko ikuspegi politiko jakin bat, administratiboa ere bai, eta da, baserriak, landak ez du ezer balio, fabrikan sortzen da aberastasuna, janaria merke etorri dadila, eta baserritarrek lan egin dezatela fabrikan. Gipuzkoa, Bizkaiko, Bailaratako errealidade, gure etxeetako errealidadea. Baina ikuspegi hori, gogoan izan beti, lotuta dagoela, momentu historiko jakin bati. Eta da, hazkunde ekonomikoa, Europan, gerra ondoan, eta nolabait ere kapitalismo berri baten sorrerarekin. Noski, 80 urte pasa dira, eta 80 urteren ondoren ikusi dugunean, nolabait ere forma ekonomiko hori erori egin dela, garai bateko petroleoan oinarritutako industriak, dakizue oso ongi hemen, ez dauka etorkizunik, aldatu egin behar dira lan egiteko formak, aldatu egin behar dira, noski, hor, galdera ere bada, eta aldatuko dugu landagunearekin eraiki dugun harremana. Atzo, prentsan ikusiko zenuten, Nafarroako legebiltzarrean edo, aurkeztu zen, Nafarroako herrien federazioak onartu duen txosten bat, 74 neurri eskatuz, herri txikiak bizi berritzeko. Neurri fiskalak, ekonomikoak, demografikoak, zerbitzuak, azpiegitura 74, ezta? Alegia, momentu honetan, Europan, hori bete-betean dagoen gaia da. Euskaldun hori ez balitzaigu, hemen sartuko naiz pixkat eremu politikoan, Euskaldun hori ez balitzaigu gertatu, 38ko gerran, eta algetan esaten dutela jakinda, Euskal instituzionalidadea ez balitz desegin, seguru aski, harreman instituzionala oso diferentea izango zen landagunearekin. Baina gerra galdu genuen. Eta galdu izanak, ekarri zuena zen, nolabait ere, frankismo zentralismo batek, eraiki zuela, nolabait ere, lurraldea, hiria eta landaren arteko harremana. Eta hemengo legediak, eta nolabait ere, hemen aplikatu ziren bizioak lurraldeari buruz, erantzuten zioten zentralismo frankista, nahi baldin baduzue, anti-euskaldun bati ere. Beraz, gogoan izan behar dugu, gaur egun, herri txikiei buruz, dagoen kultura eta dagoen bizioa, ez daudela harrian idatzita, da momentu historiko batean, kondizio jakin batzutan politikoak tartean, eraiki zen bizio bat. Eta nolabait ere, erori egin denez, erori den aldetik, nolabait ere, garai hartako, nolabait ereko hiperindustriaren bizio hura, alegia, ustu lurralde guztiak, ekarri langile guztiak Bailaretara jarri lanean, denak ez jakinak, alden eta gutxien ordaindu, aldatu eginda, sartu gara ezagutzaren ekonomia batean, sartu gara nolabait elikadura osasuntsuaren garaian, sartu gara kohesio soziala zaintzearen garaian, berriz eraiki behar dugu herri txikien inguruko harreman soziokulturala eta sozioinstituzionala. Berriro, horregatik aipatu du Nafarroakoa, ze helburua ez da, onartu nazazu, eman nire bizitza aurrera ateratzeko baldintzak. Ez dut oparirik eskatzen, baldintzak eskatzen ditut, ezta? Hori da, atzo Nafarroan ematen zutena. Eta nolabait ere hori da, behintzat Euskal Herrian eta Euskal Herrian kalea eta baserriaren arteko relazio horretan berriro kuestionatu behar dena.
Ez? Lehen Landa Garapen Elkarteak aipatu du akordio soziopolitiko berri bat behar dela. Hain zuzen hori behar da berritzeko relazio hori. Erlazio hau datorrelako guztiz lotuta garai historiko jakin bati eta noski euskal instituzionalidade gabeko garai batetik. Kapitulo hori izten dut, baina azpimarratuta uzten dut, eta orduan, ze ondorio dauzkagu orain begien aurrean. Markatu. Daukagu metropolizazio prozesu bat, eta segregazio prozesuak. Metropolizazio prozesua esatean, metropolizazio esan nahi du horrek, ez? Metropolizazio azkenean zer da? Hiri handien inguruan mugitzen dela dantza guztia. Ikusi dugu, non ari da migrante gehien hartzen? Arrasaten. Saldo migratoria handiena Arrasaten dago. Eta nolabait ere, Arrasaten gertatzen dena gero baldintzatzen du inguru guztia. Arrasaten etxea garesti badaude, etortzen direnak inguruko herrietan bilatzen dute lekua, esate baterako, beraz, Arrasateko presioa iristen da inguruko herrietara, bai? Hori gertatzen ari da Baiona inguruan, Donostia inguruan, eta bar. Orduan, metropolizazioa zuek ere baduzue, eta metropolizazio horre baditu bere gauzen artean, herri txikietan ere baditu bere ondorioak, gero aipatuko ditut, ez? Beste ondorio bat, landagiroko komunidadeak desegiten ari dira, noski, zahartzen doazen neurrian, erreleborik ez dagoen neurrian, harremanak ere galdu egiten dira, gero Zurinek, pixkat, aipatuko du beraien esperientzia horren inguruan, ez? Eta zertarako behar dugu komunidadea? Hasteko, edadeko jendea zaintzeko. Bakarri bizi dela, badakigu baserrian, noizean behin ikusi, zenbu zaude, hau laguntza behar duzu, ez duzu, baserrian bizi den guztiak ere badaki, teilatua konpondu behar bada igande arratsalde batean, auzolana behar da, auzotarra deitu behar diozue, egingo diazue, ez da inor etorriko hori konpontzera, asegurukoak gutxiago, beraz, komunidadea, beraz, landa eremuak komunidadea behar du, baina orain komunidadea, estruktura komunitarioa, demografiagatik ahultzen ari da. Eta noski horre, bakardadea eta isolamendu problemak ekartzen ditu, beste bat garrantzitsua bizitegien degradazioa. Noski, baserrietan inorez bada bizitzen, baserria ondatu egiten da, bai, baina bizitzen jartzen denak baliabiderik ez badu, ze pasatzen zaio baserri horri. Hemen, gure azterlanetan, topatzen ari gara baserri giroko hainbat herri, zeinetan bizitzen jartzen diren beste lurraldetatik etorritako jendeak ezin dutelako kalean etxe bat ordaindu. Baserri batean, merke utzi diote jarri da, bai, baina baserri horrekin gastuak ez dira desagertu. Baserri horrek jarraitzen du behar izaten edo teilatua berritu behar dela, edo argi-sarea berritu behar dela, edo ur-sarea, edo saneamendua, edo ez dakit zer. Orduan, ondorioetako bat, komunidadea desegita den bezala, bizitegi horiek, etxe horiek, degradatzeko arriskuare badago. Segurazki politika berezia beharko dira etxe horiek mantentzeko. Bizi dena, bizi dela, kontuz. Jarduera ekonomikoen galera, noski, aktibitate ekonomikoa galtzen da, hau ez dizut esplikatu behar. Zerbitzu publikoen galera, noski, jende gutxi badago, zerbitzuak ezin dira mantendu, defizitarioak dira, eta bar, gero, landalurren zaintza, ez dizut ere esplikatu behar, ez badira lurrak zaintzen, ze gertatzen den, bai, farra egiten duzu eta bai. Eta gero, identitate kulturalaren kolapsoa ere, bai. Identitate kulturala hizkuntzari lotuta bakarrik ez. Baita ere mendiaren, larrearen, natur baliabideen zaintzari lotuta, horren galera. Orduan nolabait ere, luzatu ezaket hau eta zuei ez dizuete zer berririk esate, baina idatzita utzi nahi nun, geroko txostenetan eta egon dadin. Ondori horiek ditu. Orduan, hemendikan autokritika bat dator, eta autokritika da prozesu industrialaren, nolako prozesu industriala bizi izan dugun ikusita, landa eremuaren idea modu interesatu batean manipulatu da. Interesatua guztiz. Gu, Euskal Herria, segurazki, Espainiaren menpe egon beharrean, egon izan balitz Austriaren menpe, eta gure Alpeak izan balira, ez genuke problema gutxiago izango genuke beste batzuk. Baina, herri txikien, nahi baldin baduzue, gutxi espena, estadu batzuentzat bere mendialdea da identitate nazionaleko toki bat, eta beste batzuentzat ez da. Eta guri tokatu zaigu, bigarren partean egotea. Gure ez da izan. Orduan alabait ere hor, onartu behar dugu
landa-eremua modu interesatu batean karakterizatu dela. Gero, honek ere, agerian utzi ditu, 11 premia daudela, edo 11 erronka berriak atera ditu azalera, ezta? Eta da, nola berreraiki zera ez, egitura komunitarioak. Izan hezkuntzarako, izan elkarbizitzarako, izan auzolanarako, nola berreraikitzen dira estruktura komunitarioak. Ez? Zerbitzu egokiak nola garantizatzen dira, forma berriak asmatzen ari dira, baina ekarri egin behar dira forma horiek, ezta? Lurraldeari lotutako jarduerak, lurrari lotutakoak, nola indartzen dira. Ze industriak badakar berez indar bat, baina lurrari lotutakoak, ze bigarren mundu gerra ondoren erabakitzen dena da, esan dizudana, baserritarra industriara eta janaria etorriko da nonbaitetik, bai? Terueldik edo Abilatik, bai? Orduan, nolabait ere ez, hori nola zeratu, nola bizi berritu. Inguru urbano eta ekonomikoekin nola lotu. Gazteen finkatzea nola lortu. Justu metropolizazioa zari gara. Gure azterketa guztietan agertzen ari den gauza bada, gazteak gaur egun, soldata ona baldin badu behintzat, bere herrian bizi beharren agian joten dela 30 kilometro urrunago bizitzera, zehan dago bere gustoko etxe bizitza poligonoa. Etxe azpian garajea, igogailua, ez dakiz zer, badakiz zer. Noski, horrek ekartzen duena da, idea horrekin bizi den gazteak inoiz ez dio bere komunitateari eutsiko. Batzuk, desio hori dutelako, beste batzuk ez dutelako bere komunitatean geratzeko aukerarik, ez? Orduan, gazteak nola finkatu, ez? Eta gero, errealitate normatiboa, berdin zait, izan normatiba ekonomikoak, aktibidadetarako, izan normatibak beste etxe bizitzakoak, hirigintzakoak, hainbat arlotako, ez? Hor ere, 11 muga daude. Eta alkate zinegutzi izateno, badakizute ongi, ze muga dauden, hainbat gauza egiteko, hirigintza aldetik, jendea herrian geratu dadin, ezta? Orduan, boizka bat, autokritika bat beharrezkoa da, hau da, kontzeptu oker batean bizi izan gara, eta gure landaguneari kalte egiten zion kontzeptua mantendu dugu, eta bigarrena erronka berriak dakartza horrek, ezta? Bale, eta beraz nolabait ere, eta honekin ja amaitzen dut, gauzatxo bat erakutsi aurretik, erronka 21. mendea iraunkortasunarena, sostenibilitatearena izango bada, debagoiena moduko eskualdeek, nolabait ere Euskal Herri ezeko, ezean dauden bailara, industria eta mendia lotzen duten zerak, landu behar dute, asmatu behar dute, nolako relazioa nahi duten. Eta hori idatzi gabe dago. Zuek daukazue oportunidadea, nolabait ere, idazteko, orain 80 urte idazten utzi ez zigutena. Nolako relazioa behar dute bailara hauek bere baserrialdearekin. Historikoa da, hau esaten dudanen ez naiz ari txantxetan, hau historikoa da. Hemen ja ez dago Franco. Eta hau ez da broma. Orduan, adostasunaren kontzeptua oso garrantzitsua da, ze historian egin zaigun aldaketarik handiena egin zen 1945 geroztik, eta orain daukagu aukera hori berriro idazteko, gai honetan. Eta, bueno, eta beste alde batetik egia da, zahartzea ezin da biologikoa da, zahartuko gara, eta zahartzea datorren bezala dator, imposiblea da, ez da gertatuko berriro horren beste jende jaiotzea, ez da gertatuko. 1965an zer gertatzen da, hemen bertan ume asko jaio ziren gerra ondoan, industriak jaten eman zion jendeari, gainera kanpotik jendea etorri zen, umeak egiten haiek ere, eta Marta Luxan demografoak esaten duen bezala, eta gainera ama eta alaba aldi berean umeak egiten ari ziren, ez? Aldi berean. Orduan zer gertatzen da, 1965 eta 1975 artean, sekulako ume pila jaio zen. Hori historian ez da berriro gertatuko, ez dago relebo naturalik, ez imposiblea da. Beraz, pentsatu behar duguna da, nola egiten diogun aurre, egoera horri, ezta? Beraz, amaituko dut, hemen jarri ez dudan diapositiba bat erakusten, eta pixka bat ere gogoetarako ideia edo zera bat adibide bat emanez, ezta? Katxalin Sameri Nafarro bereko neska bada, geografia eta ekonomia eta ikasi zituen, eta gurekin egin zuen bere master amaierako lana, eta berak aztertu nahi zuen Euskal Pirineoa, hegoaldetik eta iparraldetik zen olako diferentziak zeuden.
Eta, bueno, nahi tokatu zitzaidan pixka bat hor tutore lana egitea, eta tutoretza horretan, atera genuen zera bat, mapa bat, ezta? Eta erakutsiko dizuet, oso interesgarria da ikustea, 28 minutu. Baina antzerkiaren parte da hori ere. Bueno, begira, ondituko dut. Zergatik, Vale. Bueno, ez nun, erresa da esan nahi dudana ulertzen. Begira, hemen, marra beltzau da, nolabait ere, urdina da Nafarroa garaia eta laranja da Ipar Euskal Herria. Eta zirkulo gorri hauek dira zona funtzionalak. Hau da, eskolak, institutuak, ospitalak, Vale. Zer ikusten dugu hemen? Ipar Euskal Herri guztiak dauzka 10 zona funtzional. Zona funtzionala guk asmatu ditugu, joan gara ikusten non daude medikoa, non daude dendak, non daude eskola, non daude hau ez digu Frantziako gobernuak eman, guk eraiki dugu. Katxalin Nafarroa berekoa izan da, ezagutze zuelako, ez? Zer ateratzen zaigu? Nafarroa Ipar Euskal Herrian, Pirineo guztian zehar, naiz eta jende gutxi bizi, naiz eta mendia egon, naiz eta zailtasun asko egon, eraiki dute 10 zona funtzional dauzkan lurralde bat. Eta beraz, naiz eta baserri alde batean bizi, nahiko eskura, esan dezagun ordu laurden batera, dituzte zerbitzu basiko guztiak. Bai? Nafarroa garaira baldin bagoaz, hegoaldera, zer dauzkagu? Dauzkagu, gutxi gara bera ez dakit, 5-6 zona, tartean urdin hori guztiak ez dauka zerbitzu funtzionaltasunik eskura, eta beraz, non ari dira biztanleak galtzen batez ere? Nafarroa garaian. Ikusten duzue lurralde batean aktibatu dute lurralde politika bat, bertako agenteekin, gehi estatuarekin, ados? Eta Nafarroa garaian justu kontrakoa egin dute, desertifikatu. Bai? Egoera beraren aurrean, ispilu beraren aurrean, bi aurpegi desberdin. Eta hori da, tokian tokiko politikak ekarri dutelako relazio bat landagunearekin nahi baduzue indartsuagoa, konprometituagoa, eta bestean, nolabait ere, desertifikazioa. Bai? Orduan, diskutiblea izan daiteke erabili dugun metodologia, diskutitu daitezke gauza asko, baina gaur egun Euskal Herrian eta mendia eta hiriaren arteko relazio horretan ere ikusten da gauzak oso desberdin egin daitezkela eta emaitza oso desberdinak lortu, ezta? Eta hor, Nafarroko kasua. Eta hori esan da, ez dakit, galderarik edo badagoen. Kasu honetan hori pertsinen kontua da. Ikusi eta Frantziak bertzitu da dela baldan eta portu baten alde? Ia, batzutan ohitura badut oso korrektua ez izatekoa, eta ez dit honik egiten, baina lehen esan dudan bezala eta hitz egin dudan bezala, ez da, 36ko gerraarek eta ekarri zuen egoerari buruz, Ipar Euskal Herrian esan behar dut, segurazki Ipar Euskal Herrian ez balitza abertzaletasuna egon. Eta segurazki baserritarren LB sindikatua ez balitz egon, lurraldea zen horrela izango da. Egia da, estatuak izan ditu, Frantziako estatuak izan du politika bat lurralde guztian jendea mantentzekoa. Eta frantsesak horretan oso zorrotzak izan dira, dirua jarri dute, eta Europako nekazaritzako diru asko Frantziara horregatik joan da, ezta? Baina gero Ipar Euskal Herrian, Frantziako lurralde politikan, Ipar Euskal Herria zen basoa.
mendia, hori ez zen rentablea, hori abandonatu egin behar zen. Ez balitz LB sindikatua egon, segurazki, eta abertzaletasuna nahi baldin baduzu gero euskararen inguruan, eta bar, ez genuke argazki hau izango horren garbi, esango nuke, nire hipotesia da. Nik uste dut hor, iparraldearen kasuan behintzat, baserri munduari lotutako aktivismoak inpakto politiko, soziopolitikoa izan duela baserritik askoz harago. Eta lotuta dago herrien kontzeptualizazioarekin, zerbitzuekin, lurraldean bizitzearen konpromisoarekin, gauza gehiagorekin, uste dut. Beste lan bat, ez dudana hemen aipatu, bere garaian, Gipuzkoako Foru Aldundiaren enkarguz, esan ziguten aztertzeko 2005 biztanletik berako herri txikietan zeuden emakumeen egoera sozioekonomikoa zein zen. Eta aztertu genuen, Miren Elgarresta horren emakundeko zuzendaria denaren enkarguz, aztertu genuen, eta konturatu ginen, herri txikietan bezain beste emakume bizizela herri handietako landaguneetan, lehenengo datua. Baina bigarrena, konturatu ginen, egoera sozioekonomikoa, emakumeena oso eskasa zela kaleko egoerarekin konparatzen. Besteak beste, ongi dakizuen bezala, emakume askok ama edo aita zaintzeari begira lana uzten zuelako, beraz ingresorik ez, bikote harreman asko ja oso helduak, eta horren barruan bat etxea zaintzen eta bestea fabrikan, eta nolabait ere, pixka bat, halako egoera batzuk, ez? Orduan, alde guztietatik ikusten da, pixka bat, landagunea, baserrialdearen kontzeptualizazio berri batek behar duela beste politika aktibo batzuk, behar duen bezala konpromisoa jendearen aldetik. Eta zer esanik ez gazteen aldetik bertan bizitzen jartzeko. Eta lurrak garbitzeko. Besterik ez bada, Zurineren txanda. Kaixo, arratsaldeon, eta eskerrik asko lehenik eta behin, gonbidapena, hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Ni Zurinen naiz, Zabalduz kooperatibatik nator, eta, nire helburua edo behintzat saiguten erronka, izan da, bizkat, Zabalduz kooperatiban garatzen ditugun, egitasmoekin nolabait erronka demografikoa aurre egiteko, hainbat praktika edo, ez, ikustaraztea edo, behintzat zuei azaltzea, ez. Saiatuko naiz ahalik eta pragmatikoen izaten, bestela, galdetu lasai, zeren askotan, nik gizarte langilea naiz, askotan sartzen gea gure lanpostu horretan eta hasten gea gure hizkuntzan hitz egiten eta agian gerta daiteke guk ulertzen duguna agian beste batzuk ez ulertzea, ez? Orduan, hori pragmatismora joango naizela, bale? Lehenengo eta behin komentatzea, nondikan natozen pixkat markoa emateko, bai. Bogan bigarren mailako kooperatiba talde batetikan, talde bat ere ordezkatzen dut. Kasu honetan, ekonomia sozialetik gizarte ekintza sustatzen dugu, eta nolabait gizarte ekintza edo jardueretan parte hartzen dugu nolabait administrazio publikoarekin eta hainbat eragileekin batera, ez? Eta gure xede nagusia da nolabait egoera zaurgarrian edo eta bazterkeria egoera sozialean dauden pertsonei laguntza eskaintzea, bai, eta laguntza ematea. Orduan, pixkat marko hau eman da, Zabalduz kooperatiba elkartea, hemen ikusten den bezala, hainbat kooperatiba gaude, talde kooperatibo honetan, ez? Bigarren mailako talde kooperatibo honetan. Eta, Zabalduz kooperatiba, kasu honetan, irabazi asmorik gabeko eta gizarte ekimeneko kooperatiba bat gea. 2014an hasi genuen gure bidea,
Eta egia da betidanik aurren babesean aritu garela lanean, bai, eskuhartze sozialean aritu gara lanean 2014tik hasita, baina egia da, bueno, ba nolabait hainbat gizartean dauden hainbat erronka eta hainbat problematikei aurre egiteko, ba baita ere eskuhartze soziala egiteaz gain nolabait bueno, ba, inklusio soziolaboralean eta baita ere eskuhartze komunitarioan hainbat proiektu berritzaile jarri ditugula esan dezakegu, ez? Orduan, bueno, hau pixkat marko bezala, bueno, zeintzuk diren gure balioak, eta bueno, ez dakit ondo ikusten den, baina hau da pixkat gaur egun ditugun errekursoen bueno, errekurtsoak edo ditugun egitasmoak, ez? Bueno, esan bezala, lau gune edo lau burbujetan banatzen da. Lehenengo eta behin, bueno, pues goian eta ez, hori agertzen diren, bueno, area hori izango litzateke eskuhartze soziala, bai, kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiarekin nolabait, bueno, ba, haurretan nerabeen babesean lan egiten dugu, hor kasu honetan esan dezakegu atenditzen ditugun edo hartatzen ditugun pertsonak direla gazte migranteak, bai, beste herrietatik handatu zen gazteak dira, adin txikikoak eta erreferente familiarri gabe, bai, eta gero bestalde baita ere, ba, bueno, ba, hemengo gazteak, bagian babesgabetasun egoeran egon daitezkenak, eta, bueno, kasu horretan nolabait saiatzen duguna da, ba, pertsona horiek babesten, proiektuak, ez, bizitza proiektuak sortzen gazte horientzat, eta nolabait ere komunitatera, ez, lotzen, ez? Azken batean migrazioaz ari garenean eta justo gazte migranteak aipatu ditudalako, ez da migrazioa hartzea soilik, da migrazioa gizarteratzea. Kasu honetan pertsonei laguntzea nolabait hemen bizitza proiektu bat garatzen eta nolabait bueno, pues ahal dugun hein horretan, ba nolabait bueno, babesa eskaini eta komunitate lotura horiek ere ba, bai herrietan, herri txikitan edo herri handitan nolabait pertsonei aukerak eta aukera berdintasunak ematea, ez? Hor, bueno, Donostian Gipuzkoako urgentzi zentroa kudeatzen dugu, bai? Gero bestalde baita ere seguran preemantzipazio zentro bat ere badaukagu, pentsa, segura herri txikia, ez? Eta zentro hori ireki genunean, pues bueno, pues hainbat erronka auki genitun, baina ba, batez ere aurretik beste esperientzia txar batzuk egon zirelako. Eta bueno, ulertzen da, ez? Horrelako zentro bat irekitzen denean, ba bueno, ba ze beldur egon daitezken, ez? Edo ze arrisku incluso. Baina bueno, hor nolabait profesionalek ez, egiten dugun lanaren bitartez eta baita ere pertsona hauek eman nahi duten, ez? Eta lurralde mailan baita ere eskaini nahi duten horren bitartez, ba bueno, ba gaur gorkoz 2018an hasi genuen proiektua seguran eta bueno, esan dezakegu lotura handia, ez? Herriarekin lotura handia daukan proiektua dela gaur gorkoz. Segura, bueno, eta hortaz gain baita ere gazteekin pixkat, ez, transizion a la vida adulta deitzen den kontzeptu horren aurrean, ba gazteen emantzipazioa ere landu nahi dugu, ez? Kasu honetan babesten ditugu, hortarako badaude espazio batzuk pertsona hauek babesteko, baina gero pertsona hauekin ere lanketa bat egiten dugu beraien transizio honetan, ba nolabait ere pertsona autonomoak izateko, ez? Eta nolabait emantzipazio hori landu ahal izateko haiekin. Bueno, gero ikusten duzu hor borobil arroxa, kasu honetan izango litzateke pixkat proiektu soziolaboralak edo deitzen diegun atala edo ari esango genuke. Hau kooperatiba mailan eduki genuen hausnarketa baten ondorioz bueno, sortu genituen egitasmo hauek. Kasu honetan emantzipazioaz ari baldin bagera eta gazteak artatzen ari baldin bagera, argi genuen nolabait bueno, ba nolabait proiektu soziolaboralak martxan jarri behar genituela nolabait gazte hauen emantzipazio hori, ez? Nolabait sustatze aldera. Kasu honetan, bueno, gure errekursoetatik edo guk egiteko genuen metodologiatikan abian jarri genuen proiektu bat,
batzen izena duena, eta kasu honetan, bilatzen duena da nolabait gazte hauen laneratze prozesuak erraztea. Bai, baina ez bakarrikan gazteekin baita, batez ere enpresek, ez? Enpresa sare bat osatuta dugu, harrera enpresa deitzen diogun enpresa dira, eta nolabait bada beste modu bat nolabait kohesio sozial hori lortzeko, ez? Hau da, enpresa bezala, zer posible duten egin ere gazte hauen laneratze prozesuak errazteko, ez? Orduan, filosofia hortatikan laneratze prozesuak sustatzen ditugu gazteekin, eta, bada ere beste erronka bat, ez? Hau da, migrazioaz ari gara, migrazioa gizarteratu behar dugu, baina migrazioari ere aukera berdintasunak eskaini behar dizkiogu, ez? Eta kasu honetan, lana bada ardatz nagusi bat nolabait pertsona hauen emantzipazioan lan egiteko kasu honetan, ez? Gero bestalde badaukagu baita ere bertatik laneratze enpresa eta, pixkat hildo beretik handikoa, laneratze enpresa bat da. Kasu honetan, laneratze enpresa honek bi helburu ditu, ez? Batetikan Hernanin kokatuta dago eta nolabait laneratze enpresa honekin bilatzen duguna da lehenengo sektorearen sustapena. Bai, kasu honetan lehenengo sektorearekin lan zuzena egiten dugu. Azken batean bertatik elikatu zen enpresa, bada nolabait elikagaiak bilatzeko gune bat, ez? Hau da, esnea hartu eta gazta bihurtu. Esnea hartu eta postreak egin, ez? Bada nolabait materia prima hori, ez? Lehenengo sektoretik datorren materia prima hori, eraldatu eta era berean nolabait sukaldatzeko eta gero eskaintzeko, ez? Inguruneko bai enpresa, lantoki, ezberdinei. Orduan, tokian tokiko, ez? Nolabait elikagaiak sustatuta lan egiten dugu Hernaniko lehenengo sektoreko ekoizleekin, baina era berean enpresa horretan lanean daudenak nolabait bazterkeria egoeran dauden pertsonak dira. Bai, kasu honetan lanaren bitartez eta lanpostu bat eskainita egiten duguna da tokian tokiko elikagaiak eta lehenengo sektore hori sustatzea, ez? Horrekin batera Hernanin ere duela urte batzuk nekazaritza eskola bat martxan jarri genuen, zeren gure hipotesia bazen nolabait elikaduraren bide edo elikaduraren zirkulo horretan nolabait gero eta lehenengo ekoizleekin gero eta produktu gehiago izan, gehiago eraldatu, saldu, beraz gehiago sortu beharko dira, ez? Orduan nekazaritza eskola horren bitartez nolabait bilatzen genuena zen nolabait lehenengo sektorean ere pertsona gehiago egotea baratzetan lanean eta baita ere ekoizle gehiago, ez? Eta formatuak ere egotea. Orduan, esan dezakegu hor bertatik badela elikaduraren baliokatearen parte, ez? Parte bat, bale? Eta gero, azkeneko praktika bezala edo azkeneko area bezala daukaguna eskuhartze komunitarioa. Eskuhartze komunitarioan hainbat proiektu ditugu, baina esan dezakegu pixkat egitasmo nagusia dela auzosare proiektua edo egitasmoa, ez? Kasu honetan gero Imanol eta bion artean gehiago azalduko dugu egitasmo hau, azken batean, bai Gislan eta bai Bogan taldea gabiltzalako proiektuaren atzetik, baina hori, esan bezala, auzosarek bilatzen duena eta modu oso azkarrean azalduta, hauskortasun edo eta isolamendu egoeran dauden pertsonei, nolabait eskuhartze komunitarioaren bitartez, nolabait, lotura komunitario gehiago sortzea, ez? Azken batean, badaude adineko pertsonak eta adineko pertsonak ez direnak ere, isolamendu egoeran egon daitezkenak edo eta, ez? Hauskortasun egoeran egon daitezkenak eta horren aurrean nola sustatu zaintza sare komunitarioak, ez? Ze azken batean, konsideratzen dugu zaintza eta zahartzearen barruan zaintza ere badela beste erronka nagusi bat, lehen Imanolek aipatu duen bezala, eta kasu honetan, administrazioaren papera bat izan behar du, baina hor konsideratzen dugu baita ere euskal komunitatearen sareak eta loturak sustatzeak, bai ere zaintzari beste begirada bat ematen zaiola, ez? Eta, zaintzari eusteko beste modu bat ere badela, ez? Orduan,
eskuartze komunitarioari ere, bueno, hor beste proiektu ezberdinak ditugu, auzosare gaur egun Gipuzkoan 7 udalerritan garatzen ari gea. Udalerriak bat ezberdinak dira, batzu txikiagoa dira, beste batzuk handiagoa dira, batzu bere idiosinkrasia, ez? Bueno, guk proiektuan nolabait egokitzen dugu herrian dagoen potentzia kasun hortara edo izaera hortara, ez? Eta bueno, gero eskuartze komunitarioan baita ere eta pixkat etxebizitzaren erronkari lotuta, nolabait hor bai Gipuzkoako beste bi herritan ari gea garatzen pixkat etxebizitza komunitarioaren kontzeptua. Bai, azken batean, bueno, hor batetik dagoena da, bueno, gazte batzuk badaukatela, ez, emantzipaziorako arazoak eta etxebizitza bat topatzeko arazoak eta horri aurre egiteko arazoak, baina era berean ere badaudela agian adineko pertsonak ere, bueno, ez dutenak nolabait erresidentzio batera joan nahi, ez? Azken batean hor badagoelako ere, bueno, ematen du, ez? Badagoela como karril bat jarraitu behar dena eta bueno, hor bilatzen duguna nolabait etxebizitza komunitario horiek nolabait proiektu intergenerazionalak ere sustatzea, eta hor, bueno, Usurbilen Txirikor da eredu, hor udalak sustatu du nolabait proiektu hau, hiritikateko profesionalekin, baina baita ere gure esku hartzea bai egon dela eta gure dinamizazioa bai egon dela etxebizitza komunitario horretan, ez? Pixkat bizikidetza hori sustatu eta dinamizatze aldera. Ordan, hau da pixkat gure argazkia eta guk martxan ditugun proiektuak. Egia da, gure ustetan ez dutela bakarrik, bueno, guk ditugun egitasmoak bakarrik banakako gizarte arazoei edo arazoak jorratzen, baizik eta, bueno, erronka demografiko nagusiekin ere lerrokatuta daudela, ez? Bereziki esan bezala bazartzea, jaiotze tasa baxua eta horren aurrean migrazioa baita ere, eta gizarteratzea, ez, kasu honetan. Orduan, nire ariketa izan da pixka da, egitu bakoitza eta ze erronka botatzen duen azaltzea. Kasu honetan, gaztetan eraben inklusio soziolaborala sustatzen dugunean, hau da, batzen proiektuarekin, eta trapezistak egitasmoarekin, bueno, kasu honetan, laneratzea eta gizarteratze ibilbideak sortzen ditugu, Gipuzkoako Foru Aldundian dauden edo sarean kokatzen diren gazteekin. Kasu honetan, bueno, jaiotze tasa baxuari aurre egiten diote eta horren aurrean ere migrazioa, era batez ere gizarteratzea, ez? Gizarteratzea dela, bueno, guk daukagun erronka nagusiena gazte hauekin lanean ari garenean. Pixkat, gustatuko litzaidake batzen proiektua, bueno, beste modu batean, bueno, zuei erakustea eta hortarako bideotxo bat jartzea iruditu zaizela proposena. Eta, bueno, esan dugun bezala, batzen proiektuan nolabait bilatzen duena da, kohesio soziala handiagoa Gipuzkoa mailan, bai bertan lan egiten dugulako, enpresekin batera, gazteekin batera, hezkuntza zentroekin batera, azken batean gazte hauek ere ikasten daudelako eta profesio bat ikasi nahi dutelako. Eta eragile sozialak baita ere, ez? Orduan, bueno, hauen, ez, aliatu hauen artikulazioaren bitartez, bilatzen duguna da gizarteratze eta batez ere laneratze prozesuak sustatzea batzenen eskutik. Orduan, orain Ala eta Asrafen, bueno, pues, esperientzia kontatuko dizuete beraiek. Soy Alae, tengo 18 años, soy de origen marroquí y vivo en Ordizia. Hola, soy Ashraf, tengo 18 años, soy marroquí y vivo en Ordizia. Yo, por ejemplo, empecé con Batzen en el 2022. Hacemos visitas a las empresas, formaciones. Hay clases, te enseñan cómo hacer el currículum, cómo buscar trabajos y tal.
Empezamos así también y hemos venido, hemos visto la empresa, todos los pabellones, todos los talleres. Pasaron un par de meses o así, pues nos llamaron a Batsen que necesitaban una persona. Al principio me cogieron a mí y pasaron unos 6 meses o así, que necesitaban otro trabajador y llamaron a Ashraf. Hasieran Batsen jarri izan gurekin harremanetan eta proiektua presentatu zigun eta beharra izan genuenean selekzio prozesuarekin hasi ginen eta gaztetxoa kontratatzea oso interesgarria iruditu zitzaigun gure kasu bereziarengatik. Guk bertan ikasten dugu, ez da eskoletan erakusten guk egiten duguna. Bertan motor eta sorgailu elektrikoak konpontzen ditugu. Tailer elektromekaniko bada, bai elektrizitatea baita mekanika lantzen ditugu eta tailerreko gaztetxoak behar genituen, behintzat FP mailori izatea. Yo, por ejemplo, tenía la ESO, empecé a un FPB de electromecánica y así, y luego cuando lo saqué, empecé a hacer un grado medio y ahí empecé a trabajar aquí. Estudié la electromecánica de coches, hice las prácticas y aquí estoy trabajando. Gaztetxo hauek kontratatzeko arrazoiak bi dira. Beraiek lan egiteko beharra dute, baina guk ere langileen beharra badugu. Elkartze puntu hori oso interesgarria da. Gogoak dauzkat lan egiteko. Yo antes, cuando empecé a trabajar, vivía en un centro de menores. Si estás trabajando ya tienes una mitad hecha. Te buscas la vida solo, podrás ayudar a la familia también, ayudarte a ti mismo. Más oportunidades en la vida tendrás. Y cuando salió él, empezó a trabajar y tal, pues hemos buscado un piso y ahora estamos juntos, 24/7. Onurarik garrantzitsuena bi gazte hauek bertan daudela eta ondo egokitu direla gure familiara eta oso gomendagarria da esperientzia. Gu bi izan ditugu eta biekin oso pozik gaude. Al final nos gustaría pues tener algo guay en la vida, pero nunca sabes. Hay que ir currando y a ver cómo van las cosas. Dentro de 5 años estaré aquí en Arrano currando, pero me gustaría jubilarme aquí. Bueno, ikusten duzuen bezala, gure erronka da gizarteratzea, baina baita ere gazte hauen gazteratzeak ahalbidetzea. Eta gainera gero ikusten baldin bazue, batera bizitza joan dira. Osea, emantzipatu dira baita ere, ez, lanaren bitartez. Hau da pixkat proiektu edo egitasmo honekin daukagun helburua, ez da bakarra, asko daude eta asko dago lan handia dago honen atzetik. Komunitatea aktibatzea bada, ez? Auzosare egitasmoaren bitartez egiten dugun beste lan handi bat. Kasu honetan bakarda ez hautatuan eta pertsona nagusien isolamendua saihesten duen proiektua da. Eta auzoko sareak eta elkarren arteko laguntza sustatzen dituen proiektu soziala da. Egun soziala nolabait bizi berrituz, ez? Kasu honetan gero eta egitura soziala ahulagoak ditugu, gure harremantzeko moduak ere asko aldatu dira. Eta hainbat faktore direla medio, nolabait hauskortasun egoera sozialan dauden pertsonen egoerak aurre egiteko eta beraien bizitza, ez? Kalitatea hobetzeko, nolabait auzosare egitasmoa martxan daukagu eta hau, biztanleriaren zahartzearekin eta hasta inkluso despopulazioarekin baita ere, ez? Bi erronka horiekin erabat lerrokatuta dagoen proiektua. Bertatik elikatuz, egitasmoaren bitartez laneratze enpresa lehen aipatu bezala, ez? Tokiko eraginarekin laneratzeak sustatzea helburu bezala daukagu, ez? Lehen esan dugu, gizarte bazterkera egoeran dauden, pertsonentzako laneratze enpresa dela eta tokiko ekoizleekin egiten dugula lana, ez? Nolabait elikagaiak sukaldatu eta eraldatzeko. Orduan, kasu honetan ere, landa eremuen despopulazioarekin edo erronka horrekin ere zerikusia daukan proiektua da, ez? Kasu honetan, tokiko garapena, ez? Lantzen baldin bada, gero eta aukera gehiago egongo dira, ez? Kontekstu horretan eta despopulazioa gutxiagotuko dugu, ez? Lehen Imanolek aipatu duen bezala. Eta babesgabetasun eta zaurgarritasun egoeran dauden pertsonen eskuhartze soziala, ez? Hor, esan dugu, hainbat egitasmo ditugula, urgentziz zentroa, premantzipazio zentroa,
transiziorako, ez? Adin nagusi izateko transizio horretan hainbat proiektu eta pisu kudeatzen ditugu baita ere. Eta hemen jorratzen dugun erronka nagusia egitasmo honekin migrazioa eta gizarte integrazioa da, ez? Lehen, bai Manolek ere hainbat datu eman ditu eta pixka Kanarietara begiratzen baldin badugu edo, munduaren bestaldean dagoenari erreparatzen baldin badiogu ikusten da ere, azkenean erronka nagusi bat izango dela hemen lan egitea. Orduan, hau bat gure praktikaren bitartez eta hainbat erronkari nola egiten diogun aurre azaltzeko neukana. Ez dakit galderaren bat daukazuen, zerbait nahi duzuen argitu. Vale. Egingo duguna da pixkat auzosare proiektua aurkeztu. Bai. Orduan, botatuko dugu saioa auzosarea ez dago bion artean. Kasu honetan, aipatu dugu, ez? Gobernantaletik gatoz, Dieslan kooperatibatik, eta azken batean auzosare proiektuaren atzean, bi kooperatiba hauek gaude. Egia da, auzosare proiektua martxan jartzeko, Tristunguruan hainbat faktoreri erreparatu behar diogu. Kasu honetan, biztanleriaren sartzea bada faktore nagusi bat auzosare proiektua edo egitasmoa martxan jartzeko. Individualismoa, gero eta individualismo gehiago tartean eta gero eta egitura sozial ahulagoak ditugu gure ingurunean. Familia eredu berriak ere ekarri dutena. Teknologiak, Teknologiak, badaukate, beraien alde ona, baina bere alde txarrari erreparatuta, IKT edo teknologia berriak ekarri dutena izan da, harremantzeko modu ezberdinak egotea, Nola, gero eta pertsona gehiago ikusten ditugu mobilarekin, Orain kalea ateatzen baldin bagea, mobilarekin gaude denbora asko eta lehen agian auzoko pertsonekin, bagian interakzio gehiago ematen zen, Orduan honek ere ekarri testuinguruan dagoen faktore bat da, eta esan duguna, landa ingurune zahartuagoak eta despopulatuagoak ditugula, Orduan testuinguru honetatik abiatuta, nolabait auzosare proiektua martxan jarri genuen, eta, agian zuri utziko izut pixka eta horrekarien berri emateko aukera. Bera, auzosare esan du, baserri giroko auzoak sartzen eta hola, eta, elkarrizketa, lagunarteko elkarrizketa batean, boganeko, zurinen lankide batzuk, eta ni neron eta elkokitu bilen, eta, esaten ziguten, gu ari gara, interbentzioa egiten herrietan, baina konturatu gara, egitura soziala, gero eta ahulagoa diela, eta jendea bakarri bizi dela, baserri aldean oraindik eta gehiago, bakarri bizi dela, eta zerbait gertatzen dena, ez dela inor konturatzen. Eta horretaz ari ginela, gu hasi ginen, guk hori detektatzeko asmatuko genuke sistema bat, honen arabera, bestearen arabera, baserri urrutiago, hurbilago dago, eta elkarrizketa informa batean hasi ginen ikusten nola bat ere, bizilagun gero eta gutxiago dauden kontestutan, asmatu zitezken modu batzuk, informazioa ondo ibili eta ondo manejatu ezkero, egoera horiek detektatzeko, ezta? Eta hortik hasi ginen, dela 6 bat urte, eta, momentu batean, hasieran zen, eta sutea baldin badago, inguruan pinuri dagoen, ez dagoen, hori posible alda, eta hartuko genuke kartografia, eta etxe bakoitzari jarriko genioke balio bat, eta holako gauzetan genbiltza, baina momentu batean, gelditu ginen, esan genuen, baina bakardadea, zer da bakardadea? Zer da bakardadea, zer da bakarrik egotea? Eta, hor, egia da, zurin ere lankide batzuk eta buru belarri sartu zean kontu hortan, ibilizian Errumanian, ibilizian Norvegian, ibilizian Frantzian, ibilizian irakurri hau eta beste, eta, osatu zuten bakardadearen inguruko zea bat, kontzeptu nahiko zabala eta berritzailea, ezta? Eta ondo oinarritua, ez? Hau da, bakarrik egotea ez da, bakarrik egotea bakarrik. Bakardade mota diferenteak daude, kausa diferenteak daude, ondori diferenteak daude,
Eta orduan, gu horrekin etorri zirenean, gure matematikariak eta hasi ziren, begira, hau kalkulatzeko, hau horrela, beste hala, eta sortu genuen, bakarrik bizi den personaren inguruan, zenbait datu izan ezkero, aurre esateko, arrisku egoeran zegon, ez zegon, zenbateko arriskua zeukan, ez zeukan, eta sortu genuen sistema bat. Gero sistema hori egia da, ekarri dugu informatikara, automatizatu egin dugu, 7 herritan erabiltzen ari dira, eta bar, ongi. Baina hori baino gehiago zen, nolabait ere aurrean geneukan problema, ez da? Nola lortzen dugu, herri txikietan, eta ez herri txikietan bakarrik, edadeko jendeak, gero eta kontaktu gutxiago daukanak bere inguruarekin, ez erabat isolatua gelditzea. Eta orduan, nolabait ere, Boganen asmoa beti da kalean interbenitzea, kalean egotea, kasuarekin zuzenean egotea. Boganeko ez dira bulegoan egoten dira kalean. Eta orduan, gure logika izan zen, ongi eta nola lortzen dugu Boganeko jendea kalean egon daitezken bolondresa, voluntarioak, eta udaletxeko gizarte zerbitzuak, egia da informazioa oso delikatua da, eta informazio hori asko zaindu behar da, ondo zaindu behar da, nola lortzen dugu hiruak lotzea, ezta? Eta, asmatu Boganek metodologia bat landu zuen, metodologia horretan, guk aurretik, baina nola lortzen dugu herritar guztiak 75 urtetik gora bat identifikatzea, sistema bat sortu genuen. Nola lortzen dugu, haien galdera zen da, beraiekin nola sartzen gara harremanetan, eta montatu zuten, galdetegi bat, inkesta bat, nahi duten guztiei, inkluso kanpaina bat jende animatzeko eta barrez. Bigarren kanpaina bat, herritarrak animatzeko laguntzaile, zaintzaile, bizilagun aktiboak izatera. Bai, bizat, proiektuarekin edo egitasmoaren hasi aurretik, azkenean komunitatean hasten gara lanean. Berak esan dugu ondo, ez? Kalean hasten gara lanean, kalean pasatzen ditugu ordu asko, berak eta parte hartzaile bat egiten. Eta egia da, horrelako egitasmo bat jarri aurretik, modu parte hartzailean ere saiatzen garela hainbat gune sortzen, pixkat herritarren ikuspegia jasotzeko, ez? Eta herritarrek bakardadearen aurrean daukaten pertzepzio hori zein den jakiteko, ez? Zuretzat bakardadea agian izan daiteke gauza bat, zuretzat agian beste bat. Baina guazen konstrukto sozial bat, eta guazen konstrukto amankomun bat abian jartzea, eta guazen modu berdinean ulertzea bakardadea zer den, ez? Azkenean, hainbat faktoreen koktelera baten aurrean, gizartea, gizarteak eduki duen transformazio baten aurrean dagoen problematika bat da, bai? Eta problematika hori aurre egiteko edo heltzeko, oraindik garaiz gabiltzara uste dugu, ez? Eta horregatik guk sinesten dugu proiektu honetan, ez? Horregatik, lehenengo eta behin egiten duguna da herritarren pertzepzioa jaso, hau da, zein da bakardade egoeraren aurrean zer ulertzen duzu zuk hori, nola ulertzen duzu hori, zer egin dezakezu zu bizilagun bezala baita ere, ez? Nolabait problematika sozial honi aurre egiteko. Eta era berean eragile sozialekin ere egiten ditugu elkarrizketa asko, ez? Jakiteko, herri mailan ere komunitatean, ze potentzialidade dagoen, ze gauza dauden martxan, ze ahultasun dauden, ze hutsune egon daitezken, ez? Orduan lehenengo eta behin egiten duguna da komunitateari galdetu, ez? Ea nola eta herriari galdetu, nola ikusten duen problematika hau eta nola ikusten duen aurre egin behar zaiola, ez? Bai, orduan nolabait ere azkenean bi argazki, ezta? Bat egiten dute nolabait ere herrian bakardadea gainditzeko, bakardadea aurre egiteko zer rekurso zer dago? Eta guk egiten duguna da, eta herrian zenbat jende dago bakarri bizi dena. Gure sistemak denbora realean eguneratzen du hori, ez da argazki finko bat. Eta nolabait ere bi horiek lotzearekin batera aktibatzen da zaintzaileen komunitate bat eta edadeko jendeari proposatzen zaio, bakarrik sentitzen badira, laguntzaile bat edo identifikatzea. Gure sistemaren bitartez, laguntzaile horri ematen diogu aplikazio mugikor bat, telefonoan dauka nahi baldin badu, eta bestela telefonoa zenbaki badauka deitzeko. Aizu, Maritxu gaur oso triste ikusi dut. Informazio hori sistemara iristen denean, datu hori sartzen dugunan, beste datuekin batera, hasten gara kalkulatzen, Maritxuk 75 urte eta triste, tira, baina 98 urte eta triste, agian
desberdina da, ezta? Orduan hor dago ja baremazio bat dago, eta gauza horiek lantzen dira, eta udaletxeko gizarte langileak, kasu, dauka segundu gutxitan informazio mordo bat gurutzatua, familiarekin harremanetan jarri behar baldin badu, edo bizilagun bati deitu behar baldin badio. Eta orduan, asmatu dugu vigilantzia eta bizitza komunitarioko radar moduko bat, jende gaztea eta voluntarioak harremanetan jartzen dituena jendea helduarekin, edo bakarri bizi den jendearekin, eta horren bitartez, alde batetik harremana lantzen da, eta bestetik arrisku egoerak saiesten dira. Arrisku egoera ze izan daiteke, zuri egunean behin etortzen bazaizu, zure ezagun bat, ate joka, zemu zaude, Maritxu, badakizu, istripu bat izan baduzu behintzat egun horretan norbait etorriko zaizula, ezta? Eta pixka bat, olako mekanikak bilatzen ditu. Eta, hori herri mailan egiten da, batzutan eskualde mailan ere bai, adibidez Nafarroan, Sakanan egin dugu, eta claro, Sakanako problema da distantziak. Etxe asko daude, kontzeju asko, herri ez harago, kilometro asko, Basaguru araño iristen da, eta nolabait ere, aktibatu dute, ikusi dutelako, horren beharra, olako zerbaiten beharra zutela, ezta? Orduan pixkat, idea nagusia bita? Bai. Azken batean, esango genuke 3 pilare ditula, ez? Auzosarek. Nolabait, batetikan errealitatea aztertzen dugu eta komunitatearekin hasten gara pixkat hausnartzen, ez? Zaintza zer den, bakardadea zer den, zaintza komunitarioa zen posible duen izan, ez? Hortikan hasten gara pixka bat errealitatea ezagutzen eta, pixkat Gislanek ekartzen duen datuistika hori esker, baita ere, nolabait datu kuantitatiboak ematen dizkigute. Hau da, ze auzoetan dago agian egoera zaurgarrian dagoen jendea, edo bakarrik bizi den jendea. Eta hori da azken batean udal mailan dauden datuen gurutzaketa bat eginda, ez ditugu datuak. Hor behar bada, interesantea da, honek lortzen duna da, lehenengo eta behin da, universalidadea. Hau da, herri horretan, edozein etxetan dauden edadeko guztiak dauden identifikatuta. Esaten honen bakardadea ikustezina da, eta jende asko etxean bakarri biziat ez du inork ikusten, ezta? Bintza radar honek denak hartzen ditu. Eta gero, bigarrena lortzen duena da, ez bakarrik voluntarioak egotea. Lortzen duena da, voluntarioa izan edo ez, kanpaina bat edo besteren bitartez, herritar guztiak bakardadearen problematikaz eta bereziki bakardade komunitarioaz jabetzea. Hori ere beste gauza bada, batean hitz egiten duzuen honetaz, jende bat konturatzen da, hori problema bada. Bakarri bizi den, 80 urteko pertsona hori ez da bakarri bizi nahi duelako, agian ez daukalako beste aukerarik, ez? Orduan, bai egia da, lortzen da aktibazio bat, batez ere auzo eta herri txikietan, ez? Eta agian lehen begiratzen ezen begi batzuekin hasten da begiratzen gai honi, ez? Honetan hasi ginela, pandemia ere gero tartean egon zen da horrela, eta gogoan dut udal bat, ez dut izenea esan gabe ezaguna, eta hango teknikariekin hizketan esan ziguten, badauzkagu hemen udaletxeko langileak, ardura handikoak, soldata honekoak, bakarri bizi direnak etxean sartu dira, eta bakardade problema batekin, gure lankideak, ez ja 75 urte eta largundua, ez. 55 urte, gainera osasun onarekin, baina etxean sartuta, eta rekurso sozialik gabe. Ez da soldata izan, naiz eta ez. Pixkat, orain behi begiratzen ari garela, ikusiko dugu noiz lantzen dugun, 75 urtetik beherako jendearen problematikara ekartzea detekzio sistema hau, nolabait ere gero eta gehiago direlako, baita ere pixka bat gazte etorkinak, etorri hemen bizitzen jarri eta batean sareik ez. Pixka nola ekartzen dugun olako egoeretara bakarrik, ez? Baina egia da, 75 urtetik gorakoena oso lotuta zegoen, herri txikiekin, baserri giroko komunidadeekin ere, naiz eta batean Basaurira salto egin zuten, eta batean ari ginen milaka datu kudeatzen, eta, baina hori ja beste pelikula da. Orduan, lehenengo pilarea esan dugun bezala izango litzateke pixkat aztertzea eta herriarekin batera, ez? Dagoen gaiaren inguruko pertzepzioa eta sentsibilizazio lan hori egitea. Gero beste batetik aktibazio komunitarioa, ez? Hau da, nik bizilagun bezala zer egin dezaket, ez? Beste bizilagun, ez? Egoera honetan egon daiteken bizilagunari zer posible diot eskaini, ez? Eta horrekin batera dinamika komunitario berriak martxan jarri baita ere, ez?
Guk hainbat herritan topatu ditugu auzo batzuk eta auzokagoak da. Hasten gara mikrotik makrora nola, ez? Eta auzo batzuk ez zegoen espaziorik pertsonak elkartzeko. Hasten gara hortik, ez? Eta, bueno, hor sareak eta taldea osatuta, ez? Bueno, azkenean espazio bat eman zen, eta gaur egun espazio hori autogestionatua da, arratsaldero elkartzen dira kafe tertulia bat egiteko, edo arratsaldero elkartzen dira pertsonak nolabait bingo bat egiteko, ez? Baina nolabait da problematika baten aurrean, ez? Nola amankomunean martxan jartzen dugun sare bat, ez? Eta nola elkar laguntzen garen, ez? Horret aktibatze komunitarioari dagokionez ez da bakarrikan, ez? Lehen esan duen bezala Imanolek, nola ni bizilagun bezala posible dudan identifikatu agian pertsona bat egoera zaurgarrian egon daitekena, ez dakit gaur ikusi duelako ogiaren bila dela eta pixkat desorientatua ikusi dut. Edo agian ikusi dut ez duela persiana igo 3 egunetan. Ez, nola posible dut nik bizilagun bezala behari lan hori egin eta identifikatu zerbait, ez? Agian pertsona baten dinamika naturalaren aurrean zerbait arraro dagoela, ez? Eta nola posible dut hori identifikatu. Eta gerora baita ere, nola posible ditugun dinamika komunitario berriak martxan jarri auzoetan, ez? Eta nola posible ditugun elkarguneak, ez? Martxan jarri nolabait lotura gehiago izateko gu guztiok, ez? Orduan hori da pixkat komunitatearekin egiten dugun lanketa, eta gero baita ere akonpainamendu profesionala egon behar duen. Azkenean, akonpainamendu profesional bati esker, pertsona bat gerturatzen zaizu, ez? Profesional bat gerturatzen zaizu, eta nolabait zure rutinetan oinarritutako eskuartze bat martxan jartzen dugu, ez? Hau da, profesionalak jakin behar du pertsona horrek ze gusto dituen, ze nahi dituen, zer nahi duen komunitatearekin, komunitatera gerturatzeko ze gusto dituen eta ze hobi dituen, ez? Eta horren aurrean, pintzat, eskuartze plan bat osatu, egoera zaurgarrian edo isolamendu egoeran dagoen pertsona horrekin, nolabait komunitatera, ez? Bertxertatzeko edo nolabait, ez? Orduan, esango genuke auzosarek ditula 3 pilare hauek, egia da oso konplexua dela, zaila da definitzeko, baina, bai usteet 3 pilare hauekin, bastante lurreratzen dugula proiektua eta bere helburua. Hau, zer esanik ez, hori bat, zartzearekin lerrokatutako erronka bat dela, ez? Zartzea, eta noski, zartzak ekartzen duen, hainbat faktore direla medio, isolatzen du egoera bat, ez? Eta azkenean problematika bat bada, bai, baina, azkenean gizartearen izaera, ez? Eta gizartean eman diren hainbat faktoreengatik, gaur egun garen gizartea da, ez? Gutxiago elkartzen gera, gutxiago harremantzen gera, orduan, herri bezala, ez bakarrikan pertsonak, ez? Egoera honetan dauden pertsonek zer posible duten egin, baizik eta gu ere herri bezala, eta bizilagun bezala zer posible dugun, ez? Eta, hau ere badauka gizarteratzearekin, ez? Lotura handia eta erronka horri erantzun nahi dion proiektu bat da baita ere, ez? Orduan, ez dakit honekin galderari dituzten, edo... Epatu dituzu basauri eta sakana, ez da? Sakana eta segundo araño. Nola lortu duzu bien, bezalatu izan, ez duzu izentik izan, nola lortu duzu herri horiekin kontatua datzea. Guk egin zarren egin prozesu guzti hori, genuen baita errabintza informatiko hori, mapat, etxe guztietan zeharen zeukan, eta gure entitateari dagokioak udalerri udaletxe gaunik orkestera orkestera zen, eta horren genuen dut aurkitu. Ez gure zarea sortu horren, zerbitzu sozialetan, ez edo udalak izanok interesik, benitzen da, ez da egin baina. Bai, hor gertatzen zaiguna da, sistema, eta hontaz nik baino gehiago, segurazki, zabalduzek dauka, baina bai, Angiozarko esperientzia izan zen, egin genuen lehenengotakoa. Egia da, momentu hartan esperimentala zen eta diru laguntza batzuk lortu genituen Foru Aldundiaren aldetik, Gipuzkoan, eta egin ahal izan genuen. Fase hori bukatuta gero,
nolabait ere dirula udal bakoitzak erabakitzen du gai horretan jarri nahi duen indarra edo beste gai batzuetan. Eta egia da, udaletxe batzutara joten gara, esaten digute, bai, baina indarra hontan edo hartan jarri dut, edo personalean dauzkat 2 lagun eta gainezka dauzkat, eta orduan, batzutan gertatzen da, gaiak badaukala ondo hartzen dela, eta beste batzutan beste gai bat hartzen dela. Gu saiatzen gara, baina egia da, honek dauka gastu estra bat, eta normalean udalai espazaio kanpotik dirua ematen ez diala sartzen. Sakanan adibidez, sartu geha, Europako diruak lortu dituztelako, bestela Nafarroko gobernuak ez du euro bat jarri, eta Sakanako mankomunidadek ere ez dute jarri. Gehiago esango dut, dirua lortu dute boganekoek, eta nolabait ere konbentzitu dituzte udalak, zerbitzua jasoko dute, baina euro bat jarri gabe. Orduan, momentu honetan behintzat, gai honetan bakarraren detekzioan, esperientzia hau nahiko aurreratuta dago, nahiko landuta dago metodologikoki, baina dagoen problema da, gai hau ez dela existitzen agenda normalean, da agenda extra batean dago. Eta batzutan lortzen dugu konbentzitzea eta estatzutan ez. Sakanakoa hori da, eta beste herri batzutan, udalak nahi izan duelako, baina gehienetan adibidez, Gipuzkoan Foru Aldundiaren laguntza extra batekin, eta Bizkaian adibidez BBK Fundazioaren laguntza batekin, extra. Bai, eta pixkat Imanolek komentatu duena osatzeagatik, Euskadiko gizarte zerbitzuen zorroa ere esaten du, legez araututa dago nolabait lehen mailako gizarte zerbitzuek sustatu behar dutela, dependentziaren arrisku egoera, azkenean autonomia maila bat ez baldin badaukagu, sarerik ez baldin badaukagu, harremanak ez baldin baditugu, segura aski, dependentziara lehenago iritsiko gara, lotura komunitariorik edo sarerik ez baldin badugu, eta elkarzaintzarako marko bat ez baldin badugu sortzen herri mailan. Orduan, dependentzia hori saiesteko, Euskal gizarte zerbitzuen zorroan araututa dago nolabait gizarte zerbitzuak, oinarrizko gizarte zerbitzuak, hau da, herriko gizarte zerbitzuak garatu behar dituztela horrelako zerbitzuak, Eta, hor kokatzen da, dependentziaren arriskuari aurre egiten diolako baita ere, ikuspegi komunitario batetikan, nolabait landuta, baina hor kokatzen da, eta ardura gizarte zerbitzuen. Istatiko zerrendatu aldituzuen proiektu hau aurreman dituzuen herriek eta igual proiektuak gehienetan badago informazio sistema, baina ez denetan, Legorretan ez dago informazio sistema, herri txikia delako eta moldatu direlako bere datuekin. Orduan, Legorretan, Gipuzkoa mailan esate baterako, Legorretan dago, Zestuan ere badago, Zestuak baserri auzo asko ditu, distantzia handira eta adina handiko jendea. Beraz, Zestuak zeukan premia izugarria neurria hartzekoa ere kontuari. Zestuan dagoen bezala Hernanin ere badago, Hernanik baserri giroko auzoak dauzkan bezala gainera bazeukan zaintzari begira proiektu berezi bat, batez ere kooperatiba bat eratuta kanpotik etorritako emakumeekin, eta nolabait ere lotu genuen proiektua emakume horien lanari eta bar, eta aktibidade agenda bati. Oiartzunek ere baserri giroko auzoak eta lurralde zabalak ditu, Oiartzunek ere bazeukan antzeko premia bat, eta Oiartzunek ere zaintzadi izeneko proiektu bat jarri du martxan, gutxi gora bera bolondresak aktibatuz, detekzioa aktibatuz eta bar. Usurbil orain sartu da, abenduan egin genuen sistema eta urtarrilean ekin zioten. Usurbilek ere baserri auzoak agina eta bar asko ditu. Usurbilekin batera ere Hondarribi egun hau aste hauetan ari da abiatu da. Gipuzkoan ez dakit besteik errenteriak ere badu, horrekin interesa, ez da. Bizkaian momentu honetan Ermuan
jarri dugu, eta Abadiñon astera dijoaz. Nafarroan Sakanan, Sakanako 3 mankomunidadeak sartu dira, eta, bueno, Sakanako kasuare da, batetik lurralde oso zabala da, herriak daude, kontzejuak daude, eta gainera Irurtzungo mankomunidadeari Basaburua gehitu diote. Basaburua da, pagadiak eta pagadiak, kilometroak eta kilometroak, baserriak eta baserriak, eta nolabait ere hango gizarte langile daukaten problema da, askotan ez dakitela etxean non dagoen. Eta gero langile baten baja baldin badago, informazio asko galtzen da, eta bar, ez? Gero, Kataluniako Pirineoan esperientzia bat egiten ari gara, ez da ateratzen ari, espero genuen bezala, hango datuak da diferente direlako, baina batez ere, distantziak oso handia direlako. Han badaude bolondresak, badaude teknikariak, badaude sistema, kilometroak dira, eta askotan, eta gero jendea oso isolatuta bizi denez, informazioa partekatzeko ere reservak daude, bueno, aurrera goaz, baina egia da, bueno, ja Kataluniako Pirineoa kilometro aldetik bakarri begiratuta, ja beste galaxia bada. Orduan, ondo ari da funtzionatzen, baina espero genuen baino polikiago. Piskat hori da, oan egia da, bueno, kombinazio hori, ez da, detekzioa eta aktibazio komunitarioa ondo ulertzen ari dela Euskal Herritik kanpo ere, bueno, Kataluniako aipatu dugu, baina, bueno, egun hauetan ere Amsterdamen da, edu nola digoa, Amsterdamen topaketa, Bruselara, bueno, badaude topaketa batzuk Europa mailakoak, eta proiektu aurretik ikusi dute, eta gonbidatu dituzte hori aurkeztera eta bar, orduan, bueno, badago jendeare deitu diguna eskaten, eta nola egiten duzue bakardadearen kalkulo hori, nola ere ideia eraman eta, bueno, negozioa egin nahian, orduan, bueno, bakardadearen idea eta komunidadearen aktibazioaren metodologia hau ondo sartu den gauza bat da. Problema zein da, eta pixkat Angiozartik esate zutena, ezta? Problema da ekstra bat dela. Eta udaletxeak hemen txikiak dira, batzutan lanerako gogo gehiago dago, beste batzutan gutxiago, zestuan jubilatu komando oso arduratsu bat dago, eta udalari estutu diote, eta, bueno, proiektua martxan jarri da, baina eskerrak, esan behar dut, eskerrak jende horrek mai gainean jarri duen adineko bakardadearen egoera, eskerrak. Ez, orduan, bueno, herri bakoitzak atzetik dauzka halako zirkustantziak, ez? Oihartzunen kasuan ere egia da, baserri asko, herrigunetik urrun, bakardade asko, eta nolabait ere, bueno, azkenean bazegoela, bueno, familiak ere oso trinkoak dira, eta orduan, bueno, gaiaren kontzientzia bazegoen. Azken batean, herri bakoitzaren atzean historia bat dago gai hau aurrera ateratzerakoan, ez? Ermuaren kasua, badakizue, ermua etorkin asko, baserri aldez, etorkin asko, etorkin horiek asko eta asko alargundu dira, anai-arrebak itzuli zaizki herrira, seme-alaba joan dira Bilbora edo Madrilera lanera, eta emakume asko, adibidez, herrian bakarri bizitzen, eta norbaiti deitu behar baldin badio, seniderik ez inguruan, ez? Holako herri desente daude Gipuzkoan. Orduan, bueno, herri bakoitza dauzka bere problematikak, eta bakoitzak nolabait ere bilatzen du edo bideratzen du hortik, ez? Baserri girora etorrita eta zuen kasura etorrita esate baterako, bete-betean hori, ez? Segurazki mai gainean jarri behar da, baserriak bisitatzea, bolondresak egotea, aldian behin etxe horietara joango direna, zemuz zaude, zerbait behar duzu, ez duzu, ez? Olako dinamikak ere beharko dira, baina kasu bakoitzak berea du. Egin genuen esperientzia bat, Aldudeko Bailaran, alegia, Urepeletik hasita Igorriraino. Han Frantziko legea diferentea dira, han ez zizkiguten datuak ematen, etxez-etxe joan ziren datuak biltzen eta barrez. Baina adibidez, Aldudeko Bailaran, han ere, pentsa ez, nolako maldak, baserriak eta bordak eta nun, eta nolabait ere, han egin zutena izan zen, sare bat antolatu, jendea bisitatzeko modu sistematiko batean. Ezta? Bueno, Ramon Martikoren etxera jun behar bada, jun behar da, venga, ez? Joan, eta gero junta mendian dago ardiekin, baina tira. Ez? Orduan, aldudek asmatu zuen modu bat, horrekin kunplitzeko, eta beste herri batzu beste era batera egiten dute, ezta? Orduan, askotan ikusi behar da tokiko lehentasunetatik, Metodologia orokor bat dago, baina.
Gero, Legorretak adibidez, kasu honetan, informazio sistema ez dauka, eta bakardatea ulertzeko bere modu propioa dauka, kasu honetan, adineko pertsonekin lotura gehiago daukaten, ez? Osea, kasu honetan, bakardate egoera egoteak adineko pertsonekin, ez? Lotura gehiago daukaten herriak, ez? Pentsatzen dute, osea, herri batzuk horrela pentsatzen dute, baina kasu honetan Legorretak adibidez, bakardadea edo isolamendu egoeran dagoen pertsona bat adintarte, edozein adintartetan bizitu dezaken egoera bat dela ulertzen du, ez? Legorreta herriak horrela ulertu du, ez? Orduan, karo, hausnarketa hontara iristeko, hori, bilera asko egin dira, prozesu parte-hartzaile asko eman dira herritarrekin, eragileekin, udala den lidergoekin. Kasu honetan ezin dugu ahaztu gobernantza kolaboratibo bat, nolabait sustatu behar dugula horrelako proiektu bat edo egitasmo bat hartzeko, kasu honetan espazio eta elkargune asko ematen dira, nolabait gaiaren inguruan hausnartzeko, eta baita ere, bizkat, nolabait, honi aurre egiteko ere talde motoreak sortzen dira, talde motoreak, bizkat, gobernantzaren markoa, eta bizkat, proiektuaren estrategia eren motore izango diren, edo trakzio lanak egingo dituzten, ez? Orduan, Legorretaren kasuan baita ere, kasu honetan, hausnarketa horietatik abiatu edo ateratakoa izan zen, bakardade egoeran ere bazaudela emakume migrante asko. Ez? Justo zaintzari eusten dioten eta sostengatzen duten emakumeak. Orduan, Legorretan ulertu zen baita ere, emakume hauekin ere, gizarteratze prozesu bat martxan jarri bat zela, eta kasu honetan zaintzaren sostengu nagusia ematen duten emakume horiek ere, nolabait sare bat behar dutela, eta lotura komunitarioa behar dituztela gizarteratze hori aurrera emateko herrian, ez? Eta beste bizilagun bat ez dela izateko. Orduan, Manolek esan duen bezala, herri bakoitzak ulertzen du modu batera, guk hor lagundu egiten diegu, azkenean laguntzen diegu udalei horrelako proiektuak eta egitasmoak martxan jartzen, batez ere bizkat, eraldaketa sozial hori, ez? Sustatzeko herri mailan eta justo zartzearekin dagoen erronka eta zartzeak ere gizarteratzeak ekarri bezakelako eta erronka hori ere edo horri ere aurre egin zaiokelako. Orduan, saiatzen gara pixka proiektuan moldatzen, herriaren idiosinkrasia eta herriaren izaerara eta metodologia bat daukagu, atzetikan sortuta eta garatuta, konstrukto sozial bat ere badaukagu sortuta, bakardadearen inguruan, baina gero da nola txertatzen dugun proiektua eta nola egokitzen dugun errealitate bakoitzera eta herrietan oso bakoitzera. Orduan, hau ere gara beste egitasmo bat, ola praktika edo modu pragmatikoago batean, pixkat zartaren erronkari eta Free audio post-production by alphonic.com. Zenbat denbora daraman gehien horietako herriko. Zenbat dut zehar? Zestu bat Hernani, biak. Eta zenbat denbora? Hernani 2008 batean martxan jarri genuen, kasu honetan hitzarmen baten bitartez, eta 4 urteko proiektu bat, eta zestoa 22. Hernani da, denbora gehien darama proiektu. Esaten denean gizarte aktibatu edo komunidade aktibatu, eta bolon presetik tira egiten denean, horrek epe luzeko, zagitzen batek bilbide izan dezaken, ikusten egin energia komunidadeetan, hasieran jende asko animatzen da, baina denbora pasa da, jende harretzen juten da, eta alde bat egiten dut. Baina, niri diseinuan pixkat egotea tokatu zaidan aldetik erantzun goizu, eta gian esperientzia aldetik zerak ez, zuenek erantzun behar zu, baina egia da hemen bolondesari planteatzen zaion lana ez dela beste auzolan batzu bezalakoa. Bai, hemen azkenean izan herriko estankeroa, botikaria edo bizilaguna da persona bat binkulazio edo harreman normal bat daukana edadeko persona horrekin. Beraz, ez du lan extra bat egin behar, ez bada bisitatzea jun noizean behin, eta agian kalean ikusten du, eta ez du jun beharrik ere
agurtu egin behar dio. Orduan, nolabait ere horren, esan dezagun, idea da iraunkorra izatea. Momentu batean, ez dakit ez, zure etxekoak zaindu behar baituzu eta utzi behar baduzu bolondresarena gusten duzu, baina ez da diseinuan behintzat, ez da dedikazio handi eta gogor bat eskatzen duna, baizik eta ardura eskatzen duna. Gainera, kuestio etikoa dago erdian. Eta da, zein naiz ni zure atzetik ibiltzeko. Zein naiz ni zutaz informazioa emateko. Orduan, hor egia da, sinatzen dira konpromiso batzuk, baina dagoen galdetegia oso sinplea da, eta ez da ebaluatzen. Egiten den gauza gara da, ikusitakoa, jasota daude 4-5 gai, eta ikusitakoa zein gairi dagokion klik egiten da. Punto. Gero, gaizki zauden, ongi zauden, zenbat zauden gaizki eta zenbat zauden ongi, hori erabakitzen du, erabaki behar duena. Zuk esaten duzu, bera, gaizki ikusi dut, besoa lotuta ikusi dudalako. Punto. Bai, bolondresen lana hemen gehiago da ardura dedikazioa baino. Konpromisoa dedikazioa baino. Neri bolondrezita baino gehiago pentsat hartu zaineta. Hori egia. Hau da, nola posible dudan zaindu nire auzoko beste bizilagun bat. Hor guk tipologia ezberdinak desberdintzen ditugu, auzozainei dagokionez, kasu honetan auzozain profesionalak batetik, zeinetan beraien profesiotik eta beraien egiten duten lanadatik gertu dauden, ez adineko pertsonetatik gertu dauden profesionalak dira. Hala nola medikua, erizaina, tabernaria, kafe bat eskatza baldin manoa ez dakiz tabernara, ez? Nire profesiotik gertu nago, eguneroko horren, ez pertsona horren egunerokotasunetik gertu nago. Orduan, zerbait arraro ikusten balin badut, edo dinamika arraro bat ikusten balin badut, behari lan egiten dut. Eta nolabait hor ja ardura bat ari naiz, nire bizilagunarekiko egiten. Bestalde daude auzozain pertsonala. Daueia dira gu herritarrak, gu bizilagun, ez? Nola posible dugun tentu egon, pertsona baten dinamika arraro baten aurrean, nola posible dudan, ez, radar hori piztutauki, betaurreko horiek piztutauki, eta abisu bat eman, zerbait arraro topatzen bali bada. Eta hasta inkluso nola, pertsona horrek nahi balin badu, ez, bakarra degoeran dagoen pertsona horrek nahi balin badu, nola binkulatzen nahi zen ere bizilagun horrekin. Zean behin, kafe bat hartzeko eta ordu bete paseatzea hartzeko. Ordu bete baldin bada. Erosketak etxera igotzen laguntzeko. Kaixo zer moduz bat eta dei bat egiteko. Bai, osea, oso niritze gustatzen auzozainaren ekarpena edo definizio bezala plazaratzea, baizik eta da bakoitzak bere elkartasunetik egin dezaken zerbait. Ez? Milan modutara. Eta gero bestalde badaude auzozain dinamizatzaile, ez? Kasu honetan, auzoetan dinamika komunitario eta talde komunitarioak sortzen baldin baditugu, bingo bat sortzeko. Kafe tertulia bat martxan jartzeko, kineforum bat martxan jartzeko auzoko pertsonekin. Olin, hor, hasten gara, gu profesionalak zabalduztetik, hasten gara dinamizazio lan horiek egiten. Baina gero asmoa da bizilagun bat eta agian. Nola bai, saio bat dinamizatzeko prestutasuna adieraztea, edo, ez? Edo, bilera, bai, dinamizazio espazio horietan ere, auzozain ere izan zintzen. Orduan, eta egu gustatzen definitzea auzozain batek zer egin behar duen, baina mila modutara posible da, bizilagun arduratxo bat, eta, ez? Elkartasunetik egiten zerbait egitea auzo edo herriko bizilagun bakar da dago. Proiektuaren iraunkortasunari begira, badu, Gipuzkoako Gisa Udalerria zuekin kontaktuan jartzen dela, interesa, informazioa ikizailako eta interesa izan dutelako aldako egitea bat bere udalerrian ezartzen. Garbi erakutsi dituzuen zein dirateken zuen lerroak eta ekintzat jakitun izan da, herri bat izan duen kasuistika eta idiosinkrazia, jakitun izan da, kasu honetan, sustatzaile udalerria izan da, 4 urtero pertsonak aldatzeko, ardura duten pertsonak aldatzeko aukera hori dagoela.
zuen akonpainamendua mozten da proiektua udalak ere gain hartzen duen momentutik, edo gero jarraipena ematen diozue? Gure akonpainamendu profesionala. Gure akonpainamendu profesionala mantentzen da proiektua bizirik dagoen bitartean. Udalak mantentuko badu egitasmoa bere hortan, segitu zen duten. Ba, proiektuaren parte bat. Ematen dugun, zerbitzu bat, edo esango genuke, egitasmoaren parte bat, baina eta bakar. Baina bizirik jarraitzen duen bitartean, udalak mantentzen duen bitartean, gure eskuarte profesionala hor dago. Egia da, helburua pertsonarekin elkar adostutako helburu batzuk. Da, azkenean guk pertsonekin egiten dugun eskuartzea ez da ikuspegi sanitario batetik egiten dugun, hartarako badago osasun sistema. Gure ikuspegia da, inklusio relazionala lantzeko pertsona horrekin eta komunitatera berkonektatzeko eta sare eta harreman gehiago edukitzeko, ez? Gure hipotesia badelako, gero eta harreman gehiago izan, orduan eta gaixotasun gutxiago, dependentziarako bidea baretuko dugu edo saihesteko dugu. Orduan, ez, baina kasu honetan, hori, udalarekin elkarlanean aritzen garen bitartean, eskuarte profesionala egongo dela. Baina pertsonarekin elkarra adosten ditugun, eskuarte planaren helburuak betetzen diren heinean, eskuarte profesional hori bukatuko da. Hau ez gaude sekula-sekulu pertsonarekin eskuarte bat egiten. Azkenean, paradigmatikoa da, guk horrela ulertzen dugu, azkenean helburu batzuk betetzen direnean, eskuartze profesional hori ez du behar, pertsona hori, portantzoia. Garatu dugu eta egin dugu egin behar genuna. Normalean udalekin hitzarmena sinatzen dira X 18 hilabete, 24 hilabete, eta udal bakoitzak ikusten du gero zenbat luzatu nahi duen, eta egia da. Erantzuna zen gehiago eskuartzeari dagokionez. Gero, proiektuaren biziraupenari dagokionez, hori ja udal bakoitzak erabakitzen du, bateko apostua egin nahi duen. Kasu honetan proiektu hauek ez dira motzak. Proiektu hauek prozesu baten baitan ikusten dira. Azkenean, azia jartzen jun behar da, eta pixkanaka, ez? Arbola handitzen jun, eta ez den jun. Baina, hori da, udal bakoitzak erabakitzen duena. Egia da, hori, esan da, prozesu baten baitan ikusten dela, eta prozesu baten bateko 2 urte minimo pasa behar dela. Zer hori zer, baina lehen epatu duzu bi kooperatibetan bata segurak ulertu dizut, eta bezea Segura da, daukagun, kudeatzen dugun, hobeto esan da, emantzipazio zentro bat, 16 eta 18 urte bitarteko gaztei zuzenduta. Aldiz, seguran hori egitea, nola osatu zen? Perlak kontzatu zuen, erritxikita daukagun arazoa da, alako ekimenak ez direla erritxiki eta sortzen. Bergene leku daukagu alako beste batzuntzan ere zerbitzuak eskaintzeko, baina ez dira horrako lekuetan egiten. Orduan, ez da egiten, hori da. Ez dut, ari gara orain gazten zentroari buruz? Bueno, ulertu dut kooperatiba zegoen eta segura. Bai, gire da, Zabalduz kooperatiba seguran, kudeatzen dugu, etxe bizitza bat, bertan 30 gazte daude, eta ekipo profesionala dago, ekipo edukatiboa dago. Gazteen bizitza proiektuak, emantzipazioa, ikasketak, formakuntza, laneratzeak, eta gizarteratzea eta komunitate lotura horiek lantzen. Lehen esan dudan bezala ez delako bakarrikan hartu. Ez da bakarrikan hartzen ditu, eta gizarteratze prozesuak hartu gantzen. Orduan, hasiera batean, segurarentzat izan zen nahiko hori, arrotza, aurretikan ere, esperientzia kaskar bat dago, eta 2018an hasi ginen
seguran gazte hauekin lan bat egiten, eta egia da gaur egun, berriro ere, prozesu baten baita, baina gaur egun gizarteratze edo inklusio hori lortu dugula uste dugu, ez? Gizarte duela gutxi guk sustatuta edo kooperatibatik sustatuta ate ireki batzuk antolatu genituen seguran, eta hor herritar asko gerturatu ziren baita ere ikustea bat lanketa mota egiten genuen, ez? Nolakoa zen etxebizitza edo aterpetxindik, gero baita ere korrikan parte hartzen duten ez? Bada nola baita ere gizartean txertatzeko modu bat, ez? Eta hor seguran hasieran, bai esan dudan bezala, hasieran zaila izan zela, batez ere herri txiki bat delako, eta zentroa eta 30 pertsona batean, ez? Ea bizitza jutea, ikusi daitekelako bizten arrisku bezala, baina egia da dena ondo dela, astero alkatearekin bilerak egiten direla, eta inzidentziarik ez dela eman, kontrakoa, aukerak eskaini ditu herriak, ez? Gazte hauentzat, eta zentzu horretan oso pozik. Hori ere bada komunitatean nola gizarteratu eta ere auztoa ere, ez izatea bakarrikan direkzio batean zerbait, ez da bakarrikan nola sartzen garen gizartean, baizik eta gizarteak ere nola hartzen gaitu, bi direkzio behar du, eta hortikan abiatuta egin. Egia da, eta igual gaiari badator, segurak ere badaramatala urte batzuk herri txiki eta baserri girokoa alde batetik izan da, baina beste alde batetik industria asko izan da inguruan, Goierri, ezta, segurak ere bere buruari galdetzen nor gara gu, ezta, eta orduan hor, esperientzia deixente egin dituzte, bai baserriko gaztaren inguruan eta baserriaren inguruan aktibitate profesionala bultzatzen, bai hirigintza aldetik kulturgunea dela, herriko plazaren inguruan arkitekto ikasleekin eta proiektuak diseinatzen, segurak azkeneko gutxi gorabehera 10-15 urtean prozesu asko egin ditu bere burua nolabait ere berritu nahian. Eta esan bezala, bai aktibitate ekonomikoan aldetik, baserriari lotuta, eta baita etxe bizitza, bizilekua eta guzti horri lotuta. Ez da orduan, neurri batean, egia da, segura kasu berezi bat dela Gipuzkoako herri txikien artean, segurazki Elgeta den bezala, kontuz, Baina, segurak, hori, eta gero egia da, segurak daukan beste gaietako bat da, Goierrin egonda, biztanleria migrante harrera handia izan dutela eta izaten jarraitzen dutela, bere garaian errumaniarrak milaka, eta nolabait ere, egoera horietan, gurasoen laguntzari gabeko gazteen etorrera ere, beste tokitan baino, balde batetik, handiagoa izan daiteke, eta beste alde batetik segurazki aukera gehiago ditu. Ez da Donostia edo Bilbo, aukera gehiago ditu, elkar ikusteko, elkar ezagutzeko, eta nolabait ere laguntza proiektuak edo harrera proiektuak martxan jartzeko, ezta? Hor, adibidez, UEMaren aldetik, eta, Elgeta ere UEMan egonda, kanpotik datorrenaren harreta metodologiak eta segurazki asko landu beharko dira, hizkuntzarekin, herriko bizimoduarekin eta gauzekin ere lotura berriak sortzeko, ezta? Harrera izango da, hurrengo hitza, hurrengo hamarkadetan.